Arratsaldeon, zain geunden eta iritsi da. Etak desegin dela jakinarazi du. Genevan izan dira gertaera nagusiak, eta etak ia 60 urteko ibilbideari amaiera eman dio. Euskal Herria aro berri batean sartuko da beraz. Guzti hori aztertzeko, aletzeko eta xehetzeko telebista saio berezi bat egiteragoaz. Horretarako, hemen ditugu bi gonbidatu nagusi. Florena Oiz eta Elixabete Garmendia. Eguerdion bioi. Eguerdion. Ezer baino lehen, gertaera honen inguruko lehen balorazio titular motz bat eskatuko dizuet. Gero izango dugu astia guztian sakontzeko, baina lehen inpresiotxo bat edo. Bueno, historiko kalifikatiboa badakigu hori abusatu egiten duela hori erabiltzetik, baina ez gaur bat ere zalantzaik gabe eta gaina azpimarra jarrita, nire ustez gaur historikoa da. Bai, Floren? Bai, nik uste dut baieztatzen dela jadazkenen urtetan ikusten ari zen ziklo aldaketa bat. Ziklo aldaketa hau ez da egun bakarrean gertatu, baina nik azpimarratuko nuke ideia bera. Emandako urratsa ziklo aldaketa ikuspegi honetan benetan inflexio punto bada eta beraz gaurkoa inolako zalantzarik gabe egun historikoa izango da. Beno, entzun dezagun etak bere erabakiaren berri emateko bidali duen agiria. Etak Euskal Herriari azken adierazpena. Etak nazio askapenerako erakunde sozialista iraultzaileak bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Etako kidegoak erakundearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat jotzeko proposamena berretsi ostean. Erabaki horren ondorioz, Etak bere egitura guztiak erabat desegin ditu. Etak bere ekinbide politikoa bukatutzat jo du. Ez da berriro posizio politikoak adierazten, ekimenak sustatzen eta gainerako aktoreak interpelatzen dituen eragile bat izango. Etako militante izandakoek beste eremu batzuetan jarraituko diote Euskal Herri bateratu, independente, sozialista, euskaldun eta ez patriarkalaren aldeko borrokari. Norberak egokien iristen dion tokian, betiko arduraz eta zintzotasunaz. frankismoaren atzaparretan itota eta estatu jakobinoak asimilatuta Euskal Herria hilzorian zegoela jaio zen eta orain 60 urte geroago bere buruaren jabe izan nahi duen herri bat bizi da. Eremu eta arlo ezberdinetan askok egindako lanari esker, belaunaldi ezberdinek egindako borrokari esker. Euskal Herriaren eta estatuen arteko gatazkan, etak ziklo bat itxi nahi du. Biolentzia politikoaren erabilerak ezaugarritu duen aroa, hain zuzen ere. Halere, estatuek tematuta segitzen dute gure herria aurreko ziklo horretan kateaturik mantentzeko. Konfrontazio politiko soilan duten ahultasunaz jakitun eta gatazkari bere osotasunean konponbidea emateak ekarriko lukeen egoeraren beldur. Eta ordea, ez dio egoera demokratiko horri inongo beldurrik. Eta horregatik hartu du erakundeak erabaki historiko hau. Askatasunaren eta bakearen aldeko prozesuak beste bide batetik egin dezan aurrera. 2011an borroka armatua behin betiko uzteko hartutako erabakiaren ondoko segida logikoa da. Indar metaketa, herri aktibazioa eta ezberdinen arteko akordioak ardatz izango dituen herri prozesu bat eraikitzea izango da aurrerantzean erronka nagusia. Bai gatazkaren ondorioei aurre egiteko, bai gatazkaren muin politikoari eta historikoari heltzeko orduan. Nazio aitorpena lortzeko erabakitzeko eskubidearen egikaritzea izango da gakoa. Ezkerreko independentismoak Euskal Estatua sortzeko norabidean egingo du lan. Erdietsi nahi dugun fase historiko berri horren mesedetan hartu dugu beraz, azken erabakia. Eta, herritik sortu zen, eta orain, herrian urtuko da. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora Euskal Herria sozialista! Jotake, independentzia eta sozialismoa lortu arte. Floren eta Elixabete, lehen aurkezpenik gabe joan zarete, Florena Oiz, Ezker Abertzaleko kidea, jarrain hasi, HBN ere aritua.
Giltzapean egona zara, hain justuetaren alternatiba demokratikoa orkesteagatik edo bideoa zabaltzeagatik edo izandako auzian aurrena, Herriko Tabernen auzian ere bai. Eta bueno, orain Iratzar Fundazioko presidentea zea. Elisabete Garmendia, kazetaria, Euskal Prentsaren, Euskarazko Prentsaren defendatzaile sutsua, Berriako kolaboratzaile estimatua, argian aritua eta EITB-ko kazetaria ere bai. Bueno, entzun dugu testua, irakurri dugu. Ez dakit zerbaitek bereziki atentzioa eman dizuen, azpimarratuko zenuketen. Bueno, niretzako hauxe, hirugarren puntun diona, erabaki honen ondorioz horietak hori egitura desegin eta hori dana, eta azkeneko puntun hirugarrenen, etako militante izandakoek zertan jarraituko duten, hor azaltzen da Euskal Herri Bateratu Independiente Sozialista Euskaldun eta ez patriarkalaren aldeko borrokan jarraituko dutela, ez? Eta, hori da... Termino berria. Berrietako agiri baten, zalatzen gabe. Eta gero, gustatu zait, ez dakit alderdi literario estetikotik esango nuke, eta herritik sortu zen, eta orain herrian urtuko da, urtze. Hau, honek ere ez dakit arreta piztu dit, eta uste dut modu eder badala, esan dut, anierazteko. Loren? Bai, egia esan oso testo laburra da, ezta? Hori zen egon ziteken zalantza bat, ezta? Halako erabaki historiko bat nola materializatuko zen, ez? Nola gorpuztuko zen. Eta etak testu labur eta oso argi eta borobil baten bidez egin du, ez? Eta niri iruditzen zait oso azpimarragarria dela aukeratutako metafora hori, ez? Herriarekiko lotura hori eta batez ere urtzea. Gainera, ez da erresa hori gaztelaniaz esatea, ez dakite gaztelaniazko bertsiorik ote dagoen, eta ez dakit nola... Disolver izan leike, baina ez da gauza bera. Ez da gauza bera, eta horrek ere badu, ez, azterketarako badu puntu bat, ez? Nun egina dagoen, nun pentsatuta dagoen, eta ze terminotan, ez? Euskaraz pentsatuta dago. Euskaraz pentsatuta dago, oso argi dago, eta euskaraz edatzeko eginda, ez da? Horregatik, nik uste dut batek arazoak izango ditula behintzat esaldi hau itzultzeko, igual itzultzea erresa da, beste gauza bada zentzu esan nahi, ez da? Nik esango nuke borobiltasun hori oso argia da, hemen ez dago inolako zalantzarik, hartzen den erabakia oso termino argietan ere azaltzen da, esan nahi dute argudiatzen da, eta nik orain ez nuke jakinin esanaz benetan besteetaren agirietan patriarkaltasunaren inguruko aipamen zehatzik egon den. Baina iruditzen zait horrek beste lotura bat ekartzen duela, eta da ziklo baten amaiera eta mobilizazio, borroka edo ez dakite, beste ziklo baten abiatzeaz edo garatzeaz ari garelarik, nik uste dut honek zubi bat eraikitzen duela, argi dagolako edo zein borroka, mobilizazio, sensibilizazio deitu nahi dugun bezala, Euskal Herrian piztuta badago edo pizten balin bada, bektore hau funtseskoa izango dela. Behar bada, eta atzera egiten badugu, eta sortu zenean borroka feminista etzen borrokaren bektore handi bat, inundik inora, evoluzio honetan gauzak, ibilbide honetan gauzak asko aldatu dira, baina 2018ko Euskal Herrian bektore feminista lehen mailako fenomeno sozial, politiko, kulturala eta maila guztietakoa da, ezta? Nik uste dut horrek ere beste pista, etorkizunari begira jarrita, beste pista bat ematen du ez etak esaten duelako, baizik eta behar bada alderantziz, etak esaten du hori jabetu delako ere, ze girotan egin duen bere urtze hori, eta bere urtze hori urtzen bazara dagoen ur batean edo itsaso batean da, ezta? Itsaso hori edo osatzen ari den itsaso horretan ikuste dut azkenengo mobilizazioetan atzematen ari denez elementu feminista hori, ez? Patriarkadoaren kritika hori oso importantea izango dela. Nahi atentzio pixkat eman dit, desmobilizazioari buruz hitz egiten aritu gara aurretik, baina orain desegin hitza erabili du eta hori erabaki du. Hitz argiagoa da edo zer iruditzen zaizue? Egokiagoa da?
Bueno, nolabait kantatuta zeon, ezta? Ez dakit jolako prozesutan izaten dien fasek eta horren barruan, ez? Desarmatzea, desmobilizatzea eta desegitea. Uste dut hori horren barrun ja tipifikatuta dagoen prozesu baten barrukoa dela, ezta? Eta, bueno, hortaz alde hortatik uste dut hitz zehatza eta batez zalantzarik gabekoa dela. Kontzeptua. Bueno, esan dugun bezala, Genevan izan dira gertaera nagusiak, berria ere Genevan izan da, han daude Enekoitz Esnaola eta Jon Olano Uria kazetariak, Enekoitz Esnaola kontatuko digu, han zer gertatuko den. Kaixo, ordubiak eta 23 dira oraintxe, eta Genevan gaude, berriako kazetariok, eta oraintxe bertan, herritunan zentroak jakinarazi du, ofizialki eta publikoki, etak bukatu duela bere ibilbidea. Ordu bitarditatik aurrera jakingo da hau guztia, berriak ere horren berri emango du, eta zentroko zuzendariak David Harlandek esan du, jaso dutela etaren agiria, bukaerako agiria, egiaztatu dutela, Frantziako eta Espainiako gobernuak horren berri badutela, beraien bidez, eta aipatu du, 3.000 bat lagunek izan dutela etaren azkeneko eztabaidan parte hartzeko aukera, 3.000 militantek, 93% bozkatu dutela alde, agiria bera erakutsi du, irakurri du, eta azkenean ez da grabaziorik eta entzun, baina hori izan da, publikoa da, ofiziala da, etak bukatu du bere ibilbidea. Bueno, Genevan gertaera nagusia, beharrezkoa zen halako nazioarteko testuinguru batean gertatzea? Sinesgarriagoa da edo egiaztatzea beharrezkoa zelako egindan? Bueno, Madrilen egin izan baliz zergatik ez, ezta? Baina zoritxarrez Madrilen ez da biteko lakoik. Orduan, bueno, Genevak badu gainera lako irudi bat nazioarten, bake prozesutan eta hori dana, eta orduan ez da harrigarrian gertatzea, eta zalantzik gabe gaina horrek zera ematen dio, ezta? Halako zabalkundea, edapenerako aukera gehiago izango duk, ezta? Kontutagon hartuko balitz bezala, irudi hori ematen du behintzat, ez? Gero gainera Esnaolak esan du, Henri Dunat zentroko zuzendariak esan duela, egiaztatu dutela eta benetan desegin dela. Igual egiaztatzaile papel hori betetzeko ere beharrezkoa zen. Ez dakit zer iruditzen zaizun. Ari gara oso prozesu bereziaz, ezta? Bada erakunde armatu bat, jada ez daguna, edo hobeki gure hizkera ere zuzendu behar dugu, bazegoen erakunde armatu bat, borroka armatua hainbat hamarkadetan zehar erabili duena, bereziki bi estatuekiko, Espainiar eta Frantziar estatuekiko gatazka politiko batean, nahiz eta Frantziar estatuaren kontra nahi bauzu ez duen zuzen jo, baina bi horrelako ikuspegi batetik, ezta? Eta prozesu hau eginda bi estatu horiek parte hartu gabe. Eta maila batean boikoteatuz saiatu direlarik. Hori oso gauza arrarua da, ez? Nazioarteko esparrutan beste halako negoziazioa edo konponbide prozesuak eman direnean, hala edo nola beti egon da parte guztien parte hartze bat, implikazio bat, ez? Honetan ez... Batek bestek baino gehiago, ezta? Hori da. Gutxinez Frantzin pauso batzuk hori da, bai, azkenengo garaietan batez ere behintzat. Armagabetzea ere etzen oztopatu, ez? Eta Espainiar estatuaren kasuan oztopoa eta boikota izan da jarrera nagusia, ez? Gauzak horrela, agertoki batzuk edo aukera batzuk baztertuta zeuden, ezin zen horrela egin. Hau da, ezin zen halako zerbait Espainiar eta Frantziar estatu edo gobernuekin hitzartu, ezin zen, ez zeudelako pres. Orduan, azken finean prozesu hau gertatu baldin bada, gertatu da batetik Euskal jendartearen erabakia eta presioangatik eta bereziki Euskal eragile asko hartu duten jarrerari esker, eta bigarrenik nazioarteko komunitatean eragile eta pertsonalitate batzuek ere apostu hori egin dutelako. Orduan, eman diren, errepasatzen baditugu, eman diren urratsak guztiak horrela etorri dira. Egon dira edo foro soziala, edo eragile batzuk, edo ezker abertzaleak berak eman dituen urratsak, gero egon da etak egin duena, eta gero egon dira nazioarteko eragile batzuen
dieten gertatutakoa, eta parte hartze bat, bultzada bat, ezta? Logika horretan eman da prozesua, eta logika horretan gertatu da desagertze hau. Nekez izan ziteken bestela, ezta? Absurdua izan daiteke maila batean, edo deigarria behintzat estatuen jarrera, ez? Baina nik uste dute inoiz baino nabarmenago geldituko dela orain, ez da egite Frantzia edo Espainiar gobernua bereziki Espainiakoak bere jarrera itxikerian, ez? Gehien kokatu dena baita, zakiz esango duten, baina orain arte esan dezagu deskolokatuta lekuz kanpo egon direla, ez dute parte hartu nahi izan, boikoteatzen saiatu dira, baina ez dute lortu, hori ere esanguratsua da, ezta? Orduan behar bada, Genevan edo beste nunbait izan behartzen, baina argi dago, bi estatu hauekin ezin zela batera egin, ezta? Bai, Nekoitz Esnaolak esan digu baita ere, Gerriduna zentroko zuzendariak esan duela, Espainiako eta Frantziako gobernuak jakinaren. Ikusiko dugu orain zer egiten duten, zerbait egiten duten, edo ez, edo bueno. Beste datu bat ere eman digu, 3.000, gaizki ulertu ez badut, 3.000 lagunek hartu dutela parte eztabaidan, esan du. Eta 93% desegitearen aldeko jarrera erakutsi duela. Ez dakit, nik kopuru hori haituta, eta horrekatea nik ere, esan dut, ondo entzun dute dut, ez dakit nola kontatzen dituen 3.000 horik, esan nahi dut, etako 3.000 lan hori ejerzito bada. Ez dakit, kontatuko ditue lehen etakoak izan dakoak, ez dakit, niri atentzia ditu, 3.000 lagunek parte hartzea, hori? Bai, nik ez dakit zehazki zein izan den prozesu honetan parte hartu duen jende kopuruaren zertan ezarri diren baldintzak eta baina nik uste dut bere momentuan ere dut orain oroitzen nun ikusi nuen nolabait aipatzen zela eta uste dut etak berak ere agiriren batean esaten zuela nolabait ez zela soilik oraingo kideen artean hartuko zen erabakia, baizik eta ibilbidean zehar, behintzat maila batean ala bestean parte hartu dutenen artean. Ez dute zehazkiago hitz egin nahi, ez dudalako oroitzen, ikuste dut azkenengo agirien batean edo aipatzen zutenean horrelako etorkizunaren inguruko eztabaida bazela, nik uste dutan han aipatzen zutela halako zerbait. Bai, urrun dago uste dut atzo Espainiar barne ministroak esaten zuena ez zegoela zer urtzerik urtuta edo disolbituta zegoelako jada eta beste ergelkeria bat, ezta, asko esan dituzte, hori azkena ez dakit, baina beste bat, ezta, eta gaur egun aktiboan 3.000 lagun zituen, ez dut uste, bestea beste desegiten ari zelako, orain bukatu da desegite hori, ezta, baina galdera izan daiteke beste bat, zenbat jende egonda etaren barnean sortu zenetik, eta horiek ere ez dira 2.000, askoz ere gehiago dira, pentsa ezagun soilik militantzia aitortua eta preso edo exilioan egon direnak, horiek askoz ere gehiago da, eta horrek ere ematen digu hitz egiten ari garenaren berri. Hitz egiten ari gara herri honen historian onerako edo txarrerako, bakoitzaren ikuspegien arabera, jakina, baina izugarrizko protagonismoa eta izugarrizko edapena izan duen erakunde batetaz ari gara. Eta horrek ematen du, nik uste dut halakotan gertatzen da, ez? Zaila da, eztabaida edo azterketa politiko huts bat, ez dakit hori existitzen oten, baina emozioak aintzat hartu gabe. Pentsatu, gaur Euskal Herrian jende asko izan duela etaren erasoa, edo sentitu du bere burua, mehatxua edo kolpe hori sentitu du, baina jende askok ere parte hartu du, maila batean ala bestean, erakunde eta jarduera horretan. Eta ziklo politiko bat edo tarte bat bukatzen denean, bakoitzak ere bere bizitzari begiratzen dio, eta han egon ala ez, kontra, alde edo bazter batean egon da, jende askoren erreferentzia izan da eta azkenengo urteetan. Orduan, ziklo bat bukatzen denean, denon bizitzaren parte bat ere bukatzen edo aldatzen da. Orduan, ikuste dute, egunotan pilatzen direla, horrelako ezagite emozioak, azterketak, oso zaila da, ez nun bukatzen da emozio bat, non hasten da azterketa hotz bat. Ez dakit, baina ziurrenik momentu honetan Euskal Herrian jende asko bizitzen ari da berri hau emozioak burbur eta pilpilean. Bai, nola nahi ere... Barkatu sentitzen nahi zena da, hain zuzen ere, orain, ja eta bukatuta, gure iragan horrei begiratu ahal izango diogula aurrez aurre eta errarik gabe.
bai modu kritikoan, baina behintzat ez dakit hor barruko zera hori askatuta ja, ezta? Eta gainera uste dut hori egin beharrekoa dela. Nik hori sentitu iten denean, bueno, iragan hori, egia da, iragan horren parte izan geha, gure bizitza osoa, oson zehar izan dugu eta hor, eta hortaz hori da honek pizten diana. Nik atzera begiratu nahi dut hori, errarik gabe, lotxarik gabe, kritiko izanez, esan dut, baina halako balantza bat egin nahi dut, nolabait kontuk bukatuta uzteko, kitatuta uzteko. Bueno, gero sakonduko dugu gehiago, baina edonola ere 3.000 lagun eta 193 desegitearen alde esan daiteke erabakia sendo hartua dela, behintzat zalantza handirik gabe. 3.000 lagun horien eztabaidaren amaierari ahotsa eman diotenak, Marixol Iparragirre eta Josu Urrutikoetxea izan dira. Gari Goikoetxea kazetaria daukagu hemen, eta berak azalduko dizkigu gutxi gora bera, beraiei buruzko pare bat zertzela da, edo zeintzu ditugun. Arratsaldeon bai, aipatu duzue, historikoa izan dela gaurretak eman duen pauso hori, eta etako bikide historikok irakurri dute adierazpen hori, haien ahotsa entzuna izan dugu, etan bide luze egindako gizon bat, eta etan bide luze egindako emakume bat, Josu Urrutikoetxea, Oianak ondo aipatu den bezala, Bizkaitarra 78 urte, ugakoa da, eta etan oso bide luze egindakoa. 1975erako etaren zuzendaritzan kokatzen zuten, eta etak negoziazioak izan dituen hainbat lekutan lan izan da Josu Urrutikoetxea ere. 2005ean Genevan bertan izandako elkarrizketetan han parte hartu zuen, besteak beste Jesus Egurenekin, eta 2011an etak bere jardun armatua amaitu ondoren, han izan zen Oslon erean izan zen, azkenean kanporatu egin zituzten, elkarrizketa haiek zapuztu zirenean. Eusko Legebiltzarrean ere parlamentari izana da, 98ko hauteskundetan hautatu zuten, 2001ko hauteskundetan ere bai, baina ez zuen denbora asko iraun Eusko Legebiltzarrean, deklaratzera ditu zuten, etaren atentatu bat tarteko eta 2002tik ihesean da. Eta Marixol Iparragirre berriz, etan ibilbide luze egindako hau ere, 20 urterekin etxetik alde egina, 1981ean ihes egin zuen, artean 20 urte zituela, gaur egun 57 urte ditu. 2004an atxilotu zuten Marixol Iparragirre, Mikel Albixu, bere bikotekidearekin batera, eta kartzelan da, harrezkero 2010ean epaitu zituzten biak eta etaren izenean hitz egin zuten epaiketa hartan. Eta Marixol Iparragirre, oraintsu ikusi dugu, EPPK, Euskal Preso Politikoen kolektiboko mintzakide gisa, eta kolektibo horrek azken aldian hartutako erabakien bozeramale ere aritu da Marixol Iparragirre, eta gaur aipatu dugun bezala etaren azken agire honen bozeramale ere izan da. Eskerrik asko, Gari. Esan dugun bezala, etak jakinarazi du desegin dela, Genevan izan dira gertaera nagusiak eta berriak bi kazetari dituan. Eneko Itxez Naola entzun dugu lehen, Jon Olano arituko zaigu orain. Arratsaldeon, Eneko Itzek esaten zuen bezala, hementxe gaude, Herridunan zentroan, hemen irakurri dute etaren erabakia ofiziala egiten duen agiria, eta hemen bildu gara 100 lagun, baten batzuk kazetariak, baina batez ere mundu mailako diplomatikoak, horietako asko ez dute nahi izan beraien nortasunik eman, segurazki etorriko zirelako beren izenean, baina izan dira ere aurpegi ezagunak, esanguratsuena Cristian Tobiga Frantziako lehen ministro ohia izandakoa, bere garaian Euskal Presoen alde hitz egindakoa, eta hori, ordubiak eta 2 minutuetan hasi da bilera, bukatu da jada, eta hementxe dira atzean zeozer hartzen. Bueno, Genevan 100 lagun inguru, gela baten inguruan, batzuk ez dute izena eman nahi, ekitaldi jendetsua, nazioarteko isla handiarekin, lehen esan duguna apur bat, ez? Nor, esan du, Frantziako lehen ministro izan dakoa, ez diotu lertu. Ez dut entzunik ere ez, horrekin gelditu naiz, baina ez izenarekin. Ez genuen oso ongi ere entzuten eta ez dakigu. Bueno, aurrera egingo dugu. Netaren amaiera bazetorrela jakinda, aurretik eskatu dizkiogu iritzi batzuk hainbat analista politikori. Gertaera nola izango zen, xehetasunak eta jakin gabe, baina etaren amaierari buruzko iritzitxoak eskatu dizkiegu. Aurrena entzungo dugu orain. Eskatu didate etaren 60 urteak 60 segundotan biltzea. Ez da erronka makala. Astekotan ni hasiko nintzateke etaren amaieraren albistetik bertatik. Izan ere, albiste hori pozgarria da inolako zalantzarik gabe.
Norberak ipin diezaioke etaren historiari nahi duen adjektiboa. Norberak ere kalifikatu dezake nahi duen bezala. Batzuek diote orain banda kriminal hutsa izan dela, eta hori nire ustez ez du zerikusirik egiarekin. Eta sortu zen duela 60 urte diktaduraren garaian eta diktadurari aurre egiteko. Gazte idealista talde bat zen eta EAJ-rekin ez zeuden ados eta horregatik sortu zen besteak beste. Etaren evoluzioa aztertzeko garaian garaiko marko politikoa eta testuingurua kontuan hartu behar da. Diktaduraren garaiko eta izan zen bat. Diktaduraren ostekoa beste bat eta azken markada hauetan izan duguna beste bat. Hori dena kontuan hartu da, bestela egiten diren analiziak beti ere egongo dira nolabait partzelatuta. Baita ere, esango nuke orain eta amaitu eta gero beste testuinguru bat osatu dela, sortu dela, eta hori ere kontuan hartu behar da. Biktima guztiei kontuan erreparatu behar zaie, baina baita ere ezin dira ahaztu etaren inguruan edo etako presoak dauden pertsona horiei ere, beraien eskubideak ere zapaltzen ari direlako. Egia esaten da sarritan latza eta garratza, eta baita ere esan behar dago egiari sosaren errespetua kontuan hartu behar dela, izan ere egia arimaren ogia ere bada. Bueno, Txema Ramirez de la Piztina entzun dugu, nezak zer iruditu zaizuen, batetik esan du albiste pozgarria dela, esan du eta ez dela banda kriminal bat, historian zehar garai desberdinetan izan dela eta jarduera desberdinak egin dituela, orain biktimen eta presoen gaiari heltzeko unea dela, ez dakit? Bueno, hortik bukaeratik hasita, zalantzai gabe, ez oain bakarrik, oain baino lehenago ere ja presoen eta iheslarien hauzik ja konponbiden egon behartzun. Zorionez hori Frantzin eman dira pausoren batzuk, eta hemen ja derrigorrezkoa hori. Izan ere, hori gertatzen ezpada ez da kulpakeik benetan, eta ez da konponbideik. Ni ezin naiz bizi presoei ematen zaien tratua, Espainian ematen zaien tratu hori, gertatzen den toki baten ezin naiz bizi, hori da. Zuk gertutik ezagutzen duzunen, nola dauden hori isolatuta era bat, han gainera, isolatuta ez bakarrik hori ziegatan eta hori, hori eta gainera sakabanatuta eta hori dana. Urrunduta. Eta hori ezin da eraman, ezin du eraman hori gizarte demokratikoa deitzen den batek, eta hori da. Hortaz, hori da zalantzai gabe, oain gelditzen den egitekoa, baina ja, heldu behar zaiona, hori berandu egizterin izan. Eta arena berandu egizan da, hori ere ez egila berandu egizan da. Ja, baina helduko dugu pixkat geroxeago gai horri, Floren, badakit gauza asko esan nahiko dituzula, baina geroxeago gai hori ere badugulako. Aurretik ez dakit zerbait esan nahi duzun, Txemak esan duena eta ez dela banda kriminal bat, naiz eta batzuek horrela definitzen duten, historian fase desberdinetan egiteko, edo ez dakit desberdinak izan dituela, edo ez dakit interpretazio, ez dakit desberdinak izan dituela. Bueno, uste dute, oain modan dago errelatuaren lehiaz hitz egitea, ezta? Errelatuaren lehi azken finean da gatazka politikoa, ezta? Egitasmo ezberdinak, proiektu ezberdinak, ideia ezberdinak eta gertatzen denaren inguruko irakurketa ezberdinak. Hori deitzen dio gatazka, baina deitzen algenion ere politika, hori da politika, ez? Gauza bizigaren, munduaren inguruko iritzi ezberdinak izatea, interes kontra jarriak eta batzutan hori da gatazka, hori da politika eta hori da elkarbizitza. Beste gauza bada nola eramaten diren gatazka politiko horiek, nola eramaten den politika, ez da? Nik uste dute testuinguru horretan eta erakunde politikoa izan da diot, berriz ere, ez delakoia da, ez, izan da. Desagertu den erakunde hori, erakunde politikoa izan da, erakunde politiko gisa sortu zen, gero hartu zuen erabakia armak erabiltzeko, gero atzeraka egin zuen, gero erakunde politikoa izanaz jarraituz
hartu zuen erabakia armak uzteko, armak ez erabiltzeko, barkatu, gero armak uzteko eta azkenengo momentuan bere buruaz beste egiteko eta beraz, azken finean desagertzeko, ezta? Erakunde gisa. Han azken finean dagona da motivazio politikoa eta helburu politikoak izan ditun erakundea, horregatik da politikoa. Beste gauza bat da, norberak izan dezaken irakurketa, erabili ditun bitartekoen inguruan, zilegitasuna, funtzionaltasuna, komenigarritasuna, kaltegarria izan ote den, baina hori ere termino politikotan aztertzen da. Orduan nik uste dut, eta hori importantea da, nik uste dut Txemak bete-betean jotzen dula, orain arte eta oraindik aurrera ere izango dugulako natura politika hori ukatzeko asmo bat, ez? Planteatzeko terrorismoaren terminotan, oroit dezagun kasu batzutan gaixotasun psikiko edo psikiatriko kolektibotzat hartu dela, ez bakarrikan eta ezker abertzalea, independentismoa, horrelako irakurketak egon dira. Nik uste dut, eta ados nago, azken finean, iraganaren inguruko azterketak egin behar direla, iraganaren inguruko eztabaidak egin behar direla ahal den neurrian normaltasunarekin, eta ziurrenik hemendik aurrera hori erresagoa izango da, hori nik uste dut denok atzematen aldugula, eta baina hori egin ahal izateko nik uste dut abia punto importantea dela natura politikoa aintzat hartzea. Natura politikoak hartzeak ez du, batzutan bestela hartzen bada, ez du esan nahi horren alde egitea. Nik esaten dut sionistek azkenengo egin dituzten azkenengo astakeriak palestinarren kontra violentzia politikoa dela. Violentzia politikoa da. Azken finean helburu politikoa ditulako violentzia horrek eta natura politikoa. Horrekin ez naiz justifikatzen ari, erabat kontra nago. Zerbait fenomeno baten ezaugarritze politikoa azpimarratzea ez da alde edo kontra egotea, da aztertu ahal izatea. Zen, krimen gisa hartzen badugu, gaixotasun mental gisa hartzen balin badugu, ukatzen duguna da politika bera ukatzen dugu. Eta nik uste dut, iraganari buruz eta bereziki etorkizunari begira, politika gehiago behar dela eta moralina eta horrelako ikuspegi gutxiago. Nik uste dut hori importantea izango dela, baina baita ere, gatazka politikoan bizigaren einean, onartu behar dugu, ez dela beharrezkoa denok iraganari buruz irakurketa bera egitea, zenbatetan gertatzen zaigu, edozein tokitan, edozein gauzatan lagun batzukin egon, hori kontatzen dugunean ez gaude ados, ez gara ados jartzen. Bakoitzak bere ikuspegia delako edozein ergelkeriarekin. Pentsa ezagun hain importante izan den fenomeno batetaz. Normala, hori normala da, eta ez da txarra. Bakoitzak bere ikuspegia duelako. Kontua da, posiblea dugu zerbait partekatzea, posiblea dugu partekatzen alden horren arabera beste elkarbizitza eredu bat eraikitzea etorkizunarako, nik hor uste dut dagoela jendarte bezala, herri bezala dugun erronka. Etaren izaera politiko hori zalantzaik gabe, dana dela, nik neronek sentitu izan dut eta momentu batzutan monstro bat balitz bezala. Eta, gainera gure belaunaldin, ilusiokin ikusi gentun zerbait izan zen, eta sorrera hartan, eta lehenengo urtetan, eta gero, esan dena, hori monstro bihurtuta sentitu izan dut, hainbat ekintza egin ditu. Dana dela, uste dut hori egunotan eta baino lehentxego ere batzuk adierazten dutenaren kontra, hau komunetik bera bota beharko bagendu bezala eta bombari eman, horren kontra naho erabat, eta lehen esan dian alde hortatik, iraganari begiratze hortatik, uste dut hori egin behar dugula hori benetan saneatzeko eta bere tokin jartzeko izan dena. Bere alderdi ikaragarri txarro horiekin, baina baita ere, izan ditun baliok aitortzeko. Dakizuen bezala, etak jakinarazi du desegin dela. Jada ez dela gehiago izango, iragana dela. Aztertzen ari gara guzti hori saio berezi honetan, eta Gurutze Izagirre daukagu hemen, Berriako kazetaria, aurrenengo reakzioen berri emateko. Zer dio jendeak, Gurutze? Goizean zurrumurru pilo baten izan dira, agiria ofizial egiterako. Bi aipatzearen agian aipatzekoak dira batetik Mariano Rajoyk esandakoa, Logroñontzan, Guardia Zibilen kuartel bat inauguratzen edo. Eta batetik esan du etaren historia porrota izan dela, eta impunitatetik ez dela izango. Aldiz, Patxi Lópezek Madrilen esan duna da, gerturatze presoen espetxe politikari buruz egin du,
eta esan duna da gerturatze batean pentsatzen hastea edo arrazoizkoena izango litzatekeela une honetan. Gero behin agiria ofizialendanetik baita txio pila bat izan dira sarean, eta batzuk aipatzearren bildumotxo bat egin dugu, adibidez Arkaitz Rodriguezek segitua mota du, sortuko lehenak. Batetik esan duna da, horietakoak aldatu ditugu, bideak berdina izaten segitzen du. Gero gehitu du nire ongietorririk beroena etaren erabakiari, bakearen eta askatasunaren aldeko berri hori. EH Bilduk ere bota du, txiokatu du gaur aro berri bat irekitzen da, herri gisara urratsak emateko garaia da. Jon Iñarritu, EH Bilduko diputatuak, esan du etari askotan eskatutakoa eta itxaroten genuena azkenean heldu da. Marian Beitialarrakoitiak ere, Aieten irekitako bidean urrats esanguratsua gaurkoa, ziklo berri bat irekitzen duena, Euskal Herri askea, helburu, bakea eta elkarbizitza eraikitzea beharrezkoa den honetan, herri gisa lanean jarraitzeko unea da. Mas Grisonek gene batik egin du, txiokatu du, Pirineo Atlantikoetako senataria da, eta esan duena da, eta behin betiko desegitea iragarri duela, biktimen eta haien senideak dituela gogoan, eta gertatutakoari aurre egin eta presoen egoera konpontzearen alde egin du. Bestetik Paul Riosek ere, segituan txiokatu du, esan du, eta desegin da, zorionak Euskal Herria, horrore hau atzera uztea lortu dugu pertsona askoren esfortzuarekin, eta bizikidetza sentatzeko lanean segi dezagun. Bestetik, atentzioa eman dute agian Alfonso Alonso eta Idoia Mendiaren mezuek sinbola urdina aldarrikatu dutelako berriro ere. Esaten dute eta garaitu zuen ikurra da hau, eta sinbola urdina erakusten dute, eta dei bat egiten dute bihar denok sinbola urdinarekin kalera ateratzeko. Idoia Mendiak ere hildo beretik. Sinbola urdina berreskuratu dut, etaren zentzugabekeria eta basakeria salatzeko hainbeste aldiz Euskadin jantzi behar izan genuena. Biktimen oroimenez eta utxiriaren omenez eta lortu dugu. Hobixekola lehen momentuko bildumatxoa, hoxe. Zondo eskerrik asko Gurutze. Ez dakit zer nahi duzuen azpimarratu, xingola urdinarena berezia da. Xingola urdinarena karrapatu nau, ez usten, ja, hori beste garai batera, gainera, narama, Ni ere utzi nau. Bihar batzuk kanbon izango dira, honek bihar xingola urdina jazteko deia egin du. Nik dauka sensazio bat eta errepikatz eta areagotzen ari da azkenengo urtetan. Kasik Aietetik, zagit Aiete izan zen 2011, okerez banago, azkenengo behaz kasik 7 urte, ezta? Eta da, surrealista, maila batean, badaude eragileak eta batez ere agintariak urteak eta urteak hau eskatzen eman dituztenak. Eta exigentziak, eta inkluso mobilizazioak egin dituztenak, hau da, kalera atera dira pankarta baten atzean eta desagertu behartzela aldarrikatuz. Eta hori desagertzen denean, nik uste dut batzutan gaur igual ariketa ona izan daiteke telebista batzuk iztea soinu antzun gabe, soilik aurpegiak ikusteko. Eta haserre daude hainbeste urtetan hori eskatu dutenak. Eta hori ez da normala. Eragile politiko bezala edo pertsona bezala urtetan hau defendatu baldin baduzu, eta hor pozik egon beharko zenuke, hau ospatu beharko zenuke. Ez naiz etaren biktima izan, etaren biktima izan ezkero, beste inor baino gehiago postuko nintzateke, nire kontrako mehatxu hori desagertzen delako betirako eta seguro. Baina berriz, eta batzuei ala gertatzen zaie, eta esanguratsua da, biktima batzu oso pozik daude, ez etarekin jakina, baina gertatzen denarekin. Baina beste batzuk ez, orduan, ni sensazio hori ez da berezi da, eta nik uste dut politikoki aztertzen ere pista bat ematen du, ez? Ematen du batzuek ez zutela hau gertatzea nahi. Nahiz eta aldarrikatzen zuten, ez eroso daude gertatzen denean. Agian ez zutelako nahi. Orduan hori, terriblea da hori pentsatzea. Baina behar da determinatetan pentsatzen hori. Gero ez da egite, Rajoyk esan dakoa, nahi bizeakin, hau da, larduzina berreskuratzea gaur egun, da, nolabait Euskal Herria beste momentu batean sartzea mahai gainean kolokatzen denean edo jartzen denean, batzuk iraganean daude fosilizatuta. Hori da fosilizazio bat.
Osea, da politika fosila egitea, dinosaurioen estiloko zerbait da egitea. Orduan, hori zaharkituta, ez dakite, porrota, etaren porrota balin bada, zergaitik ez dute ospatzen, zergaitik daude haserre. Eta markatu hainbeste luzatzea, baino oso eta hau bereziki iraingarria da. Planteatzea etak ez duela impunitaterik espero behar, ikusirik Espainiar estatua dela Kanbodiaren atzean munduan desagertu gehien dituen estatua. Gerla 36ko kolpe fascistaen ondorioz hildakoak eta gehienak ez dira aurkitu, gehienak ez dira identifikatu, Espainiako gobernuak ez du sosarik eman aurtengo aurrekontuetan horiek ikertzeko. Hori dena gertatzen denean eta ikusirik zero borobila da kriminal frankista epaituak eta zigortuak. Hau da, 40 urtez luzatu zen diktadura batean, bukatu zen impunitate osoan. Eta gobernu baten buruak, horrelako terminotan hitz egitea, iraingarria iruditzen zait. Impunitatearen estatua delako Espainiako erresuma. Jarraitu dezagun aurrera, dakizuen bezala etak jakinarazi du desegin dela, Genevan izan dira gertaera nagusiak, eta badugu Genevan gertatutakoa ikusten den bideo bat. Ikus dezagun ba. I would like to say a few words about ETA. So thank you very much for coming. There have been a number of media stories and speculation that ETA intends to dissolve itself. But there has been no official confirmation or communication from ETA until now. I can say that as of 1400 hours today, the 3rd of May, ETA has ceased to exist. This information has been today officially communicated to the governments of France and Spain. HD has received ETA's official final declaration that it has disbanded from ETA for forever, accompanied by a letter to HD from ETA explaining its decision. HD is sure that the declaration and the letter from ETA are official and authentic. In its letter to HD, ETA states the following, quote, ETA has decided to end its 60 years of existence. The decision has been taken by the entire membership of the organization that has overwhelmingly supported this step proposed by the leadership. Nearly 3,000 militants participated in one way or another in the process, although only half of them had the right to vote as members of ETA. In the end, 93% of those participating supported the decision. As such, in a definitive step, ETA ceases to be a political actor, and this following the end of its armed activity in 2011 and its disarming in 2017. There should be no doubt whatsoever of the will of ETA to leave behind a cycle of armed confrontation and to promote a new political period in our country. I would now like to convey to you the main points of ETA's official declaration of dissolution, in ETA's own words, a copy of which can be provided to you, that was sent to HD in 4 original languages, Basque, French, Spanish, and English. It is the last declaration that ETA will ever make. ETA, the Basque Socialist Revolutionary Organization for National Liberation, hereby informs the Basque people that, following the ratification by its members of the proposal to conclude this organization's historic cycle and function, its journey has ended today. As a consequence of this decision, ETA has completely dismantled all of its structures. ETA has put an end to all political activity. It will no longer express political positions, promote initiatives, or interact with other actors.
Former members of ETA will continue the struggle for a reunited, independent, socialist Basque-speaking and non-patriarchal Basque country, wherever they see fit, with the sense of responsibility and honesty they have always demonstrated. ETA's final, unquote. ETA's final declaration also states that from now on, the challenge will be, quote, to build agreements among those with differing viewpoints in order to overcome the consequences of the conflict and to address its root causes. A key part of this will be to bring into effect the right to decide in order to achieve recognition of our nationhood, unquote. ETA ends its declaration with the following words, quote, we have made the... Ikusi dugu Genevan gertatu denaren bideoa, jarrai dezagun aurrera. Gure bideo balorazio gehiago ditugu, orain paso emango diot Xabier Gurrutxaga abokatu eta analista politikoaren bideoari. Hau etako izan zen, Xabier. Bai. Nire herrikoa da. Bai, bai. Laune. Bueno, arazoak ditugu bideo horrekin, baina jarraituko dugu hizketan. Bueno, esaten ari ginen bezala, Genevan izan dira gertaera nagusiak eta Henri Dunant zentroko zuzendariak ingelesez netaren agiria irakurri duen testu bat zabaldu du. Testu bat irakurri du. Itzuli gaitezen igual berriz ere agirira eta aztertzen jarraituko dugu, lehen ez dugu gehiegi sakonduta. Diona da, erabat desegin ditula bere egiturak, eta bere ekinbide politikoa bukatutzat jo duela. Lehen azpimarratu duzun bezala, Elisabete, etako militante izandakoek beste modu batzuetan jarraituko dute lanea. Diote Euskal Herri bateratu, independente, sozialista, euskaldun eta ez patriarkalaren aldeko borrokari. Norberak egokien iristen dion tokian, betiko arduraz eta zintzotasunez. Hori, traslado hori nola egiten den ere ikusi beharko da. Bergizarteratzea zere hitz egiten da, presoak daude, ieslariak daude, horre ere badago zer korapilo askatu, ezta? Pentsa, nahi hor burura datorkena da, nola esan, alderdi personala. Ja, puntu hortara iritsita hori ezta. Jendea, ez da genik zenbat urtetan kanpon bizi izan dena, zenbat urtetan kartzelan egon dena, seguridade sozialera kotizatu ez duna, batez ere hori datorkit. Eta gogon dut aspaldi 80ko hamarkadan, EAJ-ko buru xamarra zen eta jaurlaritzan gainera ardura zituna, eta ari entzundakoa. Hemen prestatu behar da, hori, etaren bukaerarako jende hori bergizarteratu begin, irtenbidek eman behar zaizkio, diru laguntzak eta nahalakoa, hori garai hartan. Ez dakik gaur nola egongo da hori, baina alderdi hori datorkit. Hau da, ez da erreza, olako erakunde eta bizimodu baten egon eta gero, bizitza normalera itzultzea eta ze baldintzatan, ze egoeratan eta hori dana. Bai, arazoak izan ditugu lehengo bideoarekin, baina orain badugu prest Maixabel Lasa lehen bideoa, eta kilzuen Juan Mari Jauregiren alargunaren bideoa, bereak egin digun analizi batena. Gero jarraituko dugu bergizarteratzearen kontuarekin dena den, Ikus dezagun Maixabel Lasaren analizia. Lehenik eta behin, esan behar dut, irakurri nuen komunikatuen, egia esan, ituzi zaiten, gauza diferentek esaten zitula komunikatortan, oain arte oituta gaudenak baino, ez da? Bigarrengo irakurketa egin nuenen, ikusi nuen, nolabait, biktimak desberdintu egiten zitula, ez da? Alde batetik sentitzen zuen samina egindako kalteagatik denentzako, baina aldi berean, bakarrik barkamena eskatzen ziren, nolabait konfliktoan parte hartu ez duten gizon emakumei. Niri horrek iruditu zuten astakeria handi bat, hori izatea eta horrelako gauzetan sartzea garai honetan, ez da? Desberdintasun horiek egiten.
Eta orduan gogoratu nintzen ze sinismen uki behar duten hauek, eta Baionan Janbon egin behar duten ekitaldi horretan dena delakoa. Niretzako askoz ere sinisgarriago dire, hor badago talde bat, etakideak izan zirenak, garai batean. Eta orain justu euren postura da autokritika egin eta nolabait barkamena eskatu zutenak, eta niretzako horien barkamen hori askoz ere sinisgarriagoa iruditzen zait. Ze azken finean komunikatuan azaltzen dena nolabait niretzako da justifikazioa bat egin nahi dutela gertatutakoari buruz. Eta nire ustez ez zuen sekula santan gertatu behar gertatutakoa. Eta are gehiago esango nuke, etaren existentzia ere ez litzake izan behar. Bueno, Maixabel Lasak gehiago begiratu dio eta apirilaren 20an atera zuen agiriari. Berak eragindako mina aitortu eta biktima batzuei barkamena eskatzen zion agiri horri. Batetik dio biktimen arteko desberdintasun hori astakeria bat dela. Ez dakit ze iritzi duzuen. Maixabel laune dut. Eta bere gizontzan ere eta giltzena Juan Mari Jauregi ere launen hon. Eta hori hola esan da, esan behar dut baita ere, Maixabelen apreziazioekin ez natorrela erabat bat. Nik uste, ez dakit ikergarri azpimarratu dela hori, eta apirilen 20ko hortan biktimen artean egindako bereizketa hori. Egia esan gaet, nik ere ez dakit muturra okertu hori irakurtzako, baina hor trabatuta gelditzea eta ez ematea balioa idatzi osok dauken nahi, ez dakit iruditzen zat hori trabatuta gelditzea dela eta aitzaki antzartzen diote gehiago. Loren? Bagia esan gai komplikatua da, nik uste dut orain aipatu dugu desagertzearen aldarrikapena historikoa dela, eta egindako mina edo sortutako minaren inguruko agiri hori niri ere historikoa iruditu zitzaidan. Eta azken finean okerez banago azken aurreko agiria izan zen, ez? Hau da, bere desagerpena iragartzen duen edo izuen agiri hau baino lehen egin zen azkena, ez? Nik uste dut hori aintzat hartu beharrekoa dela. Hori nik uste dut planteamendu politiko batetik egina zela, baina baita ere etika zehatz batetik, eta etikakin gertatzen dena da politika ikuspegiekin bezala, bat baino gehiago badaudela, ohitura izaten dugu etika ezberdina duenari etikarik ez duela esatea, baina etika ezberdinak egon badaude. Nik uste dut urrats inportantea izan zela, eta gertatzen dena da eztabaida batzuk oso delikatuak direla, denbora behar dutela, eta gainera gaude oso egoera berezian, eta da gaur egun baino duela urte batzuk baino zailagoa da eta arriskutsuagoa da gauza batzutaz hitz egitea. Hau da, duela 20 urte edo nork esan zezaken ongi iruditzen zitzaiola Francoren garaiko etaren borroka, hau da, Carrero Blanco hiltzea oso ongi iruditzen zitzaiola, baina gero Franco hil ondotik gertatzen zena ez. Hori esan ziteken duela 20 urte, inolako oroimen ondorio penali gabe. Orain ez. Orain norbaitek esaten baldin badu publikoki gaizki iruditzen zaiola azken urtetako eta baina ongi iruditzen zitzaiola Francoren kontrako eta gaur egungo Espainiar legislazioak berdin babesten ditu, esan dezagun Iruñan etak hil zuen emakume gaixo bat egunkari saltzailea egon behar zuen edo tokatu zitzailako tokik azkar batean egotea, eta maila berean jartzen du hori eta Carrero Blanco edo Melitón Manzanas. Eta nik uste dut historiak ezin ditula, eta ez naiz ari errudun, ez naiz ikuspegi horretatik, baina historiak ezin ditu berdin tratatu ez direlako gauza bera. Nik hartzekotan hartzen dut maila horretan, eta uste dut Espainiar Estatuaren indar polizialen edo indar parapolizialen jarduera ez dela gauza bera, gatazkan zegoen pertsona bat hildutenean eta handik pasatzen zen bat hildutenean. Eta ez naiz onorgarria ala ez, diot karakterizazioa ezberdina dela. Ez dakite hortan sartzean nora eramaten gaitun,
nik ere ez dakit, oso gai delikatu delako, denbora behar delako hori aztertzeko, eta baldintza legalak ere ez daudelako termino batzutan, baina nahi ikusten dut hori, eta pentsatzen dut, ez dakit, garai bateko frankismoaren Meliton Manzanas bera, eta beste batzuk maila berean jartzea, ez etak egiten duelako, hala egin behar da. Eta ez naiz bizitza baliodun, baten bizitza baliodun, baina ziurrena denok pentsatzen dugu ez dela gauza bera. Ez dela gauza bera. Etaren biktimez gain, Euskal Herrian badira biktima gehiago ere, haietako baten iritziare badaukagu. Ane Muguruzak bidali dugu bideo iritzi bat, Josu Muguruza zenaren alaba da bera. Ikus dezagun. Guretzako estatuko biktimontzat berri pozgarria da, etaren desagerpenaren albiste hau. Izan ere, gatazka honen erantzuletako baten desagerpenak pausu importante bat dela iruditzen zaigulako. Min asko eman da gatazka honen baitan, sufrimendu asko eraginda eta jakita erantzuletako bat berriro ez duela bere indarkeria erabiliko zinez garrantzitsua da, ez? Gainera, jakinik eragindako mina aitortzen duela, sentitzen duela esan du, eta importanteena dena guretzako eta askotan errepikatu duguna, oinarri etiko bezala, berriro ez errepikatzeko mekanismoak bilatzeko prest dagoela esan du erakundeak. Guretzako berri oso pozgarria da, eta orain gelditzen zaiguna da gure aldetik, guri dagokigun horri ere erantzun bat ematea. Izan ere, estatuko biktimok ez daukagu oraindik eragindako minaren aitortzarik, sentitzen dutela esan dutenik, ez da egia dakigunik ere ez. Guretzako momentu honetan importanteena da gatazka honen baitan gertatu den guztia jakin ahal izatea, egia osoa jakitea, eta egi hori justizia mekanismo bezala erabili ahal izatea. Ez dugulako sinisten, ez mendekuan, ez gorrotoan oinarritutako justizia batean. Baizik eta benetan gatazka hau gainditu, ez errepikatzeko bermeak sendotu eta gizarte honetan elkarbizitza bat eraikitzeko asmoz sortutako justizia batean sinisten dugu guk. Bueno, berri pozgarria dela dio Ane Muguruzak, eta gero Marixabel Lazak esan duenarekin alderatuz, igual Marixabel Lazak ez ditu aipatu, baina esan du Langraizko bidea hartu zuten presoei sinesgarritasun gehiago ematen diela, edo haiek eskatutako barkamenari. Ane Muguruzak berriz etaren aurreko agiriko barkamena ere benetakotzat du. Ez dakit hor bereiz zer iruditzen zaizuen? Nik lehen esan diana, egien nizlo matizaziotan eta detailetan galtzekotan. Niretzako balia daukenak, eta gaurko egitatea, ezta? Eta ja bukatu da. Eta bueno, hortik aurrera zehatu beharko dugu, hori, behin baino gehiagotan da ipatu dugu, eta hori, iragan hori, aztertu iragan horrekin zeratu lagun bihurtu berriro, hori asumitu, hori dana bai, baina hori, papel baten matizaziotan gelditze hori, niri momentu enten ez du balio. Bai, ez dakite, nik ere uste dut hori ez dela gaurko gai nagusia, eta gaurko gai nagusia zer den argi dugu, ezta. Ni lehen aipatzen nuena da, somatzen dudala, Meliton Manzanasen zearen urteurrena egiten denean, baten batek defendatuko dula Meliton Manzanas. Eta ikusi dugu, urtetan eman da logika bat, eta logika horren arabera, etak norbait hiltzen bazuen, ja pertsona horrek merezi zuen bere portaerangatik omenaldi bat, ani horrekin ez nago ados. Eta ez du inor berez, etak norbaiten kontra egin badu, horrek ez du esan nahi pertsona horrek merezi zuenik, ez da hori nire pentsatzeko moldea, baina ez da ere pertsona hori ezin zela kritikatu edo ja bilakatzen dela ez dakiz zer. Niri asko gustatzen zait biktima gisa ikustea
eta biktima badat, definizio literal batean, eta giltzuelako ez Carrero Blanco, ez da Melitón Manzanas ere. Baina niri oso arraroa, nik ez nuke horrela ikusiko, ez nuke horrela azalduko, hau da, Carrero Blanco ez nuke definizio, zein da Carrero Blanco, etaren biktima bat. Iruditzen zait, hori ez dela azterketa baterako, baina egia da, hori beste, hemen 11 gauza daudez, horrelako gertara baten inguruan, iraganari begirako azterketa horretan, iritzi ezberdinak egongo dira, kontua da, eta igual oso era bortitzen izan da, baina eta ja ez dago, eta frankismoa guztiz bukatuko da, eta frankismoaren kontra sortu zen, frankismoaren garaian, eta ja da ez dago, baina frankismoa bai. Evidentemente naiz maila literalean ari, Franco jaz da bizi, baina frankismoa nun nahi dago. La Manadaren kontrako epaiketa horren epaile baten pentsamoldean eta idazkian, han dago frankismoa, han dago. Eta frankismoa atzematen dugu Altsasuko epaiketan, estatuaren birzentralizazioan, hau da, eta bukatu da. Baina garaia da logika hori, frankismoaren logika hori bukatzeko, ez da. Bueno, dakizuen bezala, etak jakinarazi du desegin dela, gertaera bazetorrela ikusita gure zutabegile eta iritzi emalei ere eskatu genizkien testu motz batzuk. Haietako bi irakurriko dizkitzuet. Inigo Aranbarrirena da bat, etak borroka etengabea ekarri du gure bizitzara. Ume ginenetik, diskurtso handiak eta hitz xeheak, inoren bizikizunak eta norberarenak, post txikiak eta amorruak, 3 dimentsio ez zaizkit aski hau dena lotzeko. Honintzaen baita dugu gure kolaboratzaileetako beste bat, eta harena irakurriko dizuet orain. Batzuentzat beti izango da berandu, baina oraindik garaiz gaude Euskal Herria boteretzeko. Aro politiko bat amaitu da, baina sendatu beharreko zauri emozionalak eta gainditu beharreko muga geografikoak hor daude oraindik. Aurrera jarraituko dugu. Ander Perez Zala etorri zaigu, nazioartean ze reakzio izan diren edo nazioarteko edabideek notizia honi ze leku egiten ari diren aztertu du berak. Etaren desegiteak oihartzun handia izan du nazioarteko edabideetan, batez ere Espainiako edabideetan eta Kataloniakoetan, eta ez hainbeste Frantziakoetan, bigarren mailako albistetzat hartu baitute, eta atzo filtratu zen testuak ere, atzo garrantzia gehiago eman zioten testu horri, eta horren ondorioz gaur ez du hainbesteko toki hartu. Adibideak aipatzearren, Espainiako edabideetan gehien nabarmendu den ideia izan da egitura guztiak desegin dituela etak. Eta hori izan baita gaurko albistea. Eta horrez gain, beste hainbat artikulu osatu dituzte, adibidez etaren historiaz edo etaren biktimei buruz. Eta gaur ere irakurri ahal izan ditugu editorialak, nabarmendu dut El Paisek idatzi duena, eta bere hitzak aipatuz, esan du demokraziarentzat lasaitasuna dela eta gaur jakinarazi duena. Gero, Kataluniara begira ere, hainbat edabiderentzat lehentasunezko albistea izan da, eta hor nabarmendu dut 24 ordu emititzen duen katea, ari dela etengabe zuzenekoak egiten Bilbotik, eta etengabe Katalunian naiz eta une politiko berezia den, horren gainetik jarri du etaren albistea. Eta lehen aipatu duen bezala, Frantzian ez du hainbesteko garrantzia izan albisteak. Aipatzearen, Liberazionek aipatu den ideia da, Europako azken matxinada armatuari eman diola amaiera etak. Eta estatu batuetara begira, orain hasi dira zabaltzen informazio hori, eta gehien bat nabarmendu den ideia da bere ibilbidea amaitu duela etak, eta oraingoz ari dira zuzenean eragileen informazioak sartzen, eta hori oraingoz, gero aipatuko ditugu edabide gehiago. Ondo, eskerrik asko, Ander. Ez dakit zerbait azpimarratu nahi duzuen? Bueno, paisek esan baldin badu hori, demokrazia lasaitu egin dela, tira, gero beste gauza batzuk ere esan ditu, baina ondo. Eta, Liberazionek atera duen hori, ezta? Europako azken gatazka... Matxinada armatua, nik ezagite. Matxinada armatua, bai, hala da, alde hortatik, hau, Europa mailako berri bada jakin. Nik denala pixka rebobinatu nahi non, gogokin gelitu nahi izan esateko, Inigo Aranbarrirena entzun da, literario xamarra, eta egunotan asko da bilkit burun
zenbat literatura egin dan euskaraz etaren inguruan. Izugarri da. Hasi Saizarritoriaren 100 metrorekin eta bere martutenekin ere bukatu, asko landu izan Saizarritoriak, 11 pauso ahaztu gabe, Angel Otegiren historian inspiratutakoa, eta hori dana, eta beste zenbaitek idatzi duen, ezta Jokin Muñoz oso da izan da, gai honi buruzko novela eta errelatotan, eta hori dana, eta honekin esan nahi dut, hori, eta ez dala zaborretara, etak sortutakoa, etaren inguruan, etaren aitzaken sortutako hori dana, ez dala zaborretara botatzekoa, alderantziz, gure ondarea da. Bai, nik uste dut historia, gai hau distantzia hartzen ari gara, hautsa gertatu bada ere, distantzia hartzen ari gara, nik uste dut batzuen beldurrak eta batzuen disustentziak gertatzen den erratuaren egia eta bai zuzen ere beldur hori, ezta, denbora pasatzen den einean, hori dena ere mai gainean jarriko dela, hau da, kritikak egongo dira, deskalifikazioak egongo dira, baina egongo da, nik uste dut, urrengo belaunaldien partetik ere, hori disekzionatzeko, nolabait esateko, maila ezberdinetan, eta horrek eman duen ona, edo zerbait maila honean eman balin badu, horri ere erraparatzeko gogo bat egongo da. Nik uste dut horren, baina munduan dauden gauza guztien begira, hala izango da, ikuspegi ezberdinak egongo dira, talde onuragarriak eta kaltegarriak aztertuko dira. Nei azpimarratuko nuke, ez dakit Libegazion edo zein zen, matxinada armatuaren kontzeptua. Hori kontzeptu interesgarria iruditzen zait, batetik matxinada, da zen, nolabait horrelako altxatze bat edo mobilizatze bat, eta hori oraingo desmobilizazio edo desegite horrekin hori bukatzen da, baina iruditzen zain zuzen ere, matxinada kontzeptuak aukerak ematen ditula, nolabait atzemateko matxinada armatua bukatu da, baina matxinada ez. Besteak beste, herri honetan egon dena ez delako soilik matxinada armatua izan. Nik uste dut hori erreparatzen badiogu orain hainbeste ez, 78ko maiatza eta ze garrantzi izan zuen horrek ere Euskal Herrian ez Parisi begira, baizik eta gure zeari begira, Txabe Etxebarrieta, baina ez hori bakarrikan gero etan haragitu zena, da, zuek aipatzen zenuen literatura, baina literatura, euskara, euskaltzaindia, euskara batua, zenbat gauza gertatu ziren garai hartan, eta horren testuinguru horretan sortu zen, zerbait egin zuen horren alde, eta horrek ere ahalbideratu zuen eta sortzea, eta hori dena matxinada bat izan zen luze iraunduena, eta orain kontua da, ea ze formak hartzen ditun gure garaiko matxinadak, ez? Ni lehen esaten nuen, argi dago gure garaiko matxinada feminista izango dela, hori ez da nik esaten dudalako, kalera ateratzea besterik ez dago, ezta? Baina nik behintzat nire gogoetak hortik doaz, ez? Eta orain zer, ez? Bai, jarrai dezagun aurrera, netaren amaiera eta desegite honetara iristeko ezinbestekoa izan da 2011an Aieten egin zen bake konferentzia, hura izan zen amaieraren hasiera edo, izango genuke handik etorri zelako ekintza armatuen behin betiko baztertzea. Aietetik gaur egunera arte gertatutako guztiaren inguruan, kronologia bat prestatu digu Julen Aperribai lankideak eta hori ikusiko dugu orain. Ia 60 urteko jardunaren ostean, bere ibilbidearen amaieraren berri eman du gaur maiatzaren 3an etak. Jarduera armatua utzi zuenetik hasi 7 urtera iritsi da erakundearen adierazpena. 2011ko urriaren 20an mugarri bat ezarri zuen etak, Aieteko konferentziatik 3 egunetara, jarduera armatua behin betiko utzi zuela iragarri zuenean. Gatazkaren ondorioak gainditzeko negoziaziorako deia egin zieten Aieteko konferentziako sinatzaileek Espainiako eta Frantziako estatuei. Etaren iragarpenetik hilabete eskasera, Alderdi Popularrak gehiengo osoa lortu zuen Espainiako hauteskundeetan, eta Mariano Rajoyren gobernuak negoziaziorako aukera orori ateak itxi zizkion. Etak hartutako bidea itzulezina zela baieztatu zuen nazioarteko egiaztatze batzordeak. Espainiako eta Frantziako gobernuekin elkarrizketa zuzenak abiatzeko ordezkaritza bat izendatu zuela jakinarazi zuen etak, 2012ko maiatzean. Bi estatuek ordea uko egin zioten erakundearen negoziazio eskaintzari behin eta berriz. 2013ko otsailean
barkamena eskatu zien gatazkan inolako ardurarik izan gabe erakunde armatuaren ekinbidearen ondorioz kaltetuak izan diren herritar guztiei. Garikoitz Azpiazuk irakurri zuen adierazpena, haren eta etako beste 9 kideren aurka Parisen egindako epaiketan. Handik hilabetera, etak jakinarazi zuen Espainiako gobernuarekin elkarrizketarako eta negoziaziorako eraikitako espazioa PSOE gobernuan zela eraikitakoa desegin egin zela. Atzera pauso garbitzat joarren, behin betiko konponbidea eraikitzeko lanean jarraituko zuela azpimarratu zuen etak. Irailean, herrira euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduaren aurkako operazioa agindu zuen Eloi Belasko epaileak, eta 18 lagun atxilotu zituen Guardia Zibilak. Etako kide izatea leporatu zien Audientzia Nazionaleko epaileak. Abenduan, euskal preso politikoen kolektiboa lege baliabideak erabiltzeko prest agertu zen, presoen euskal herriratzea errazteko. Modu horretan, foro sozialak egindako gomendioak aintzat hartu zituen kolektiboak. 2014 urtea EPPKaren bitartekarien aurkako operazio batekin hasi zuen Espainiak. 8 lagun atxilotu zituen Guardia Zibilak, Eloi Belasko epailearen aginduz, etaren eta haren presoen arteko zubi lana egitea egotzita. 2014ko otsailean armagabetzeko bidea hasi zuela erakutsi zuen etak, BBC telebistak atera bidalitako bideo batean. Erakundeak erabileratik kanpo utzitako eta zigilatutako arma eta lehergai kopuru bat nazioarteko egiaztatzaile batzordearen esku utzi zuela ikusiteken bertan. Etak bideo hori hasia zuela berretsi zuen uztailean publiko egindako agirian. Borroka armatuaren egitura logistiko eta operatiboa desegin zituela azaldu zuen. 2014ko urrian, Ipar Euskal Herriko ia sentsibilitate politiko guztiek proposamen bat aurkeztu zuten Baionan. Frantziako gobernuari euskal gatazkaren ondorioak konpontzeko etarekin elkarrizketak hasteko deia egin zioten. Horrez gain, presoen eskubideak bermatzeko neurriak hartzeko, amnistiaren lege bat lantzeko eta Ipar Euskal Herrirako esparru instituzional berezi bat garatzeko ere eskatu zioten. 2014ko abenduan eta armak zigilatzeko prozesua betetzen ari zela adierazi zuen nazioarteko egiaztatzaile batzordeak. Egun berean eta armagabetzeko Jaurlaritzaren plana aurkeztu zuten. 2015ean EPPKaren inguruan lanean zihardutenen aurka egin zuen Espainiak. 2 polizia operazio izan ziren 3 hilabetetan. Presoen abokatuen aurka egin zuten urtarrilean, eta guztira 16 lagun atxilotu zituzten. Martxoan berriz, etxerateko eta jaikiadi elkarteko 4 kide atxilotu zituzten. Maiatzean, armagabetzeko diseinua Jaurlaritzarekin partekatzeko prest agertu zen eta. Nolanahi ere, erakundeak Jaurlaritzari aurpegiratu zion berekin harremanetan jarri ez izana. Ekainean, Parisen egindako bake konferentzian, presoen hurbiltzea, biktimen aitortza eta etaren armagabetzea bururaino eramatea eskatzen zuen manifestua aurkeztu zuten. 110 lagunek sinatu zuten manifestu hori. Ezkor erantzun zuen Frantziak eta Espainiak haren jarrera txalotu zuen. 2016ko urrian izaera iraunkorra hartu zuen foro sozialak. Era bateko eta behin betiko armagabetzea gauzatzeko deia egin zionetari eta ezinbestekotzat jo zituen euskal instituzioen, gizartearen eta nazioartearen parte hartzea. 2016ko abenduaren 16an etaren armagabetzearen aurkako operazioa egin zuten Luso. Gizarte zibileko 5 lagun atxilotu zituzten operazioan, gerora baldintzapean aske utzi zituzten. Atxilotutakoen artean zegoen Etxeberri gizarte ekintzailea. Eta hain zuzen, Etxeberrik berak 2017ko martxoaren 17an amaiera eguna jarri zion etaren armagabetze prozesuari. Apirilaren 8. Apirilaren 7an, etak erakunde armagabea zela jakinarazi zuen. BBC hedabidera igorritako agiri baten bidez. Hurrengo egunean, erakundearen armagabetzea gauzatu zen. Gizarte zibilak Frantziako poliziaren esku utzi zituen etaren armategiak. Berria jakin ahal izan zuenez, armagabetze prozesua bakegileek eta Frantziako estatuak adostua izan zen. Armagabetzea gauzatu eta gutxira, aberri egunean etak iragarri zuen barne hausnarketa egingo zuela. Azken urteetako ibilbideaz gogoeta egiteko eta aurrera begirako erabakiak hartzeko. Uztailean, EPPKko kideek onetsi zuten 2013ko adierazpena oinarritza zuen ildo berria. Eta beraz, Espainiako eta Frantziako estatuetako legedia modu zabal batean jorratzeko prest azaldu ziren. Irailean berriz, etak bere funtzioaz eta zikloaz hausnarketa hasi zuela jakinarazi zuen, agiri bidez. Azaroan, etak argitu zuen EPPKaren jarduna ez zuela gidatzen, eta konponbiderako ordezkaritzarik ez duela. Aurten, urtarrilean, Frantziako gobernuak iragarri zuen euskal presoak hurbiltzen hasiko zela. Eskaerak modu individualean aztertu eta gero.
Otsailean hasi ziren lehen gerturatzeak, Mont de Marsango eta Lanemezango espetxeetara. Apirilean, bere ibilbide armatuan eragindako kalteari buruzko adierazpena plazaratu zuen etak. Eragindako samin handia zine sentitzen duela aitortu zuen erakundeak, eta barkamena eskatu zien gatazkan parte hartze zuzenik ez zuten biktimei. Apirilaren 23an, etaren amaieraz agerraldi publiko bat egin zuten foro sozialak, harremanetarako nazioarteko taldeak eta bakebideak Baionan. Etaren amaiera irudikatuko duen ekitaldearen inguruko xehetasunak emateko deitu zuten agerraldia. Bihar, maiatzaren 4an, Kanbon, gatazkaren konponbidea aitzinatzeko nazioarteko topaketa egingo dutela iragarri zuten. Dakizuen bezala, etak jakinarazi du desegin dela. Eta hemen ari gara gaia aztertzen Florena Oiz eta Elixabete Garmendia lagun ditugula. Orain, mahai ingurura gehitu zaigu Martxelo Otamendi Berriako zuzendaria ere. Kaixo, Martxelo. Arratsaldeon, eskerrik asko konbidatzeagatik. Egiguzu egunaren valorazio bat edo? Bai, bueno, lehen ditzi gu kazetari gara egunean 24 ordu, orduan da kazetaritza ibilbide luzean gurean, Elixabete kazetaria da, dira egune garrantzitsu horietako bat, ez? Nikolakotan esatea lankide egun hauetan. Beti da ofizio politia gure, lanbide politia, baina egun hauetan merezi du kazetaritzatea kontatzen dugulako, gaudelako, dauzko bi lankide Geneban horrek zauka presiorik, ez? Zuen zaude eta kontatzen duzu mundu zerri begiado, baina zu zaude kontatzeko, ez? Orduan, ikuspegi hortatik da gure lanbidearen egun handietako bat, beste batzukeko dira, eta egon dira, ea badoden. Eta gero beste aldetik, uste ez aldetik erun garrantzitsua da, egun bat izten dena zikloaren zati bat izten dena, gatazka luze honen parte bat izten da, eta, bueno, beti pentsaliteke lehen hau txi zela eta denbora asko pasatzuraz, 2010ko txailean erakizunetak borroka armatua bukatzean, urte terdira jakinarazten du aieteko adierazpenen ondoren, handik irunetan, urriaren 20-en, handik urte bete eta pikora ziklori luzagoa, zantik ez urtapikora, zantik 6 urtetara ematen da armagabetzea Baionan apirilaren 8an, eta nahiko denbora laburrean ematen da desegitea eta eta publiko esegitea. Beraz, jende asko esaten baina, ezin da kanpoko korresponsalak esate dute askotan, ezin zen azkarrago egin, edo horren beste denbora barreluek erakunde bat, eksplikatu hortzaile badela erakunde bat klandestinoa dela, buek izin dutela batzarrak kursalen egin, berritu zela batzarrak egin behar diren moduan, batzuk hartzalen daude, ez dati esean, beste batzuk ezkutuan, orduan, luzea da, baina guztat egun garrantzetsua da, jende asko poztuko dela, nahiz eta jende asko esaten, nengon Rosain Lukek izan zigun, bihar elkarrezta bat argidatuko berarekin izan zigun, berarentzako egun handia aieteko izan zen. Aietaren urrengo oiete izan zen amazazpia, 2011ko urriaren 20ko ura izan zen bere egun handia. Daukaguna da, iragan badukagu, iragana begiratu behar dugu, iragan osoa begiratu behar da, askotan esaten da, horria irakurri behar da, eta horria ezin da pasa irakurri gabe, irakurri behar da liburu osoa. Hemen ibilizarete liburuaren parte handi bat irakurtzen, liburu oso irakurri behar da, bestela badao joera bat esateko, batzuk bakarrik irakurri behar dute bere iragana, uste denotako gula zer guzia iragon horretan, bat agentea garenak, gure kasuan agente mediatikoak, komunikabidek ere behiratu behar dugu, gure iragana, zerrein dugun, ondotatzen dugun gaizki iragana gertatu dena kontatzeko orduan, segurazki hurbildu gara gehiago, gure kasuan hurbildu gara gehiago desgraziate egora batzutara eta beste batzutara ez, beste batzuk hurbildu dira aietara eta ez beste batzutara. Uste hor, ohitura badaukagu komunikabidek izateko beste izen behar duten, humildade erekita bat egin da, niretzak etxarra izango guk ere, gure iragana behiratzea eta ikustea zein dugun ondo, zer dugun gezki. Eta gero, ikitzen zaigu etorkizun oso bat ez, asumituta iraganaren irakurketa hori, ikustea. Ni oso terminologia zalea naiz ez, eta semiotika zalea naiz. Nelo batek zatu semiotika eta simiotika oso gertua dela, baina kontuz izateko semiotika. Baina terminologia hauetan esatu bat dira zergatik FARC diren gerrilla eta den talde terrorista bat. Eta nire tesi bat, eta hori da, hegazkinean dauden orduen arabera. Zer tama urrutiago izan hegalaldia orduan da gerrillago dira, eta zemate gartuago orduan da talde terrorista izan. Noli bilitzareten asko itzen esain nahiarekin. Eta gero, aurrera begira, dauzkeu, iguatzen ez, Michel bereko guainak izan zuenarekin armagabetza mantzenen Baionan, horren presoak. Espetxe politika presoak hori dela daukagun erronka nagusietako bat. Eta nik espero dut, gaurko erabaki honek,
animatzea hainbat jende orain arte egon ez dena, espetxe politikaren aldaketaren aldarri horretan egon ez dena, bat Euskal Herritik kanpo, baita Euskal Herriko erakunde batzuk, ez? Euskal Herrian dituta PP eta UPN, Euskal Herrian PP eta UPN, alderdi politiko guztiak alde daude, teoria meitzat, lau sindikatu nagusiak ere alde daude, eta gero parlamentuak, bi parretuak alde daude, beraz badau gehiengo sozial, politiko, sindikal handi bat horren daude. Baina uste beste erakunde batzuk eranzteko, gehitzeko orduare badela, eta honek laundu behar du, eta gero estatuan, Espainian. Uste Espainian importantea dela gaurko erabaki hau, orain arte horren zaio ondirenetako batzuk aktibatzeko espetxe politikaren aldeko mobilizazioetan, uste hori importantea da. Katalunia oso okupatuta dago, Katalunia gure betiko rekursoa izan da, baina oso okupatuta dago, oso lanpetuta dago bere kontorekin. Baina nik espero dut askotan entzun dudalako Euskal Herritik kanpo Espainian entzun dudalako. Ez, baina desagertzen denean guk aldatuko dugu, bai komunikabide batzuk, aldatuko dugu gure jokabide informatiboa, espetxe politikaren alde jarriko gara, eta bai bizitzen bai jente ezaguna direnak, Espainiako gizartean, baixatutenak, ez, desegin behar dut eta gero ikusiko du. Are gehiago, jakin dugu Auzitate Nazionalean epaile batzuk ere ziela esaten, ez, asko aldatuko dago eta esagertzen denean, gauzatzuk egiteko ordua. Badela garaian, baina nire esperantza hori da. Orain presoak Michel Berko gain izan zuen hortan lagunduko duela gaurko erakiak, orain arte bat egin ez duten batzuen kason bat egin. Xabier Gurrutxagaren bideoa lehen ezin izan dugu ikusi, baina arkere hitz egiten du presoei buruz. Pixka bat, ikus dezagun Xabier Gurrutxagara. Naiz eta berandu datorren, etaren desagerpena berri positiboa da. Hala uste dut, eta uste dut Euskal Gizarteak ere hala hartuko duela. Berandu dator zeren duela 40 urte hartu beharreko erabaki baten aurrean gaude. Eta desagerpenak zerbait nabarmen uzten baldin badigu da indarkeri politikoaren frakasoa, bere porrota. Ez du esan nahi independentismo demokratikoaren frakasorik etaren desagerpenak. Alderantziz uste dut independentismo hori indartuta gelditzen dela. Desagerpenak onurak ekarriko dizkio bakeari eta elkarbizitzari. Baina batez ere presoen egoerari onurak ekarriko dizkiolakoa nago. Eta ezker abertzaleari ere bai, zeren ertxiki loturik egondan ezker abertzale hori, indarkeri politikoarekin, uste dut zilborreste hori desegin egingo dela eta libreago sentituko dela ezker abertzale hori. Ba hori dio, presoen egoerarentzat onuragarria edo dela. Martxelo ere ados dago, ekarriko du honek urrats gehiago? Espero dezan baietz. Eta, erabat ados, Xabierrek egin duen analiziarekin. Ikusten nahi naizena da, uste dut hemendik aurrera jende asko aterako dala gai honi buruz hitz egiten, ze jende asko dago etan, etaren inguruan ibili dana urtetan. Eta uste dut hori mingaino askatzeko momentu izango dana. Zorionez. Jose Ramon Beloki AJ-ko kideak ere esan du zerbait presoen egoerari buruz. Ez dakit bideoa ikusteko moduan garen, bai, orain ikusiko du. Euskal Herriak azken 60 urtetan bizi izan duen historia izan dana. Eta hori ezin da zeremonia batekin besterik gabe bukatutzat eman, ez? Ni konforme nengoke zeremoniak lehenaz gain zailduko ez balitu gauzak gerorako, ez? 60 urte hauetan etak sarraskeria handiak egin ditu. Eta guzti horiek nola konpontzen diren ez dago garrez. Lan asko gelditzen da egiteko. Adibidez argitu egin behar dira, oraindik gauza batzuk iluna daudenak. Beste gauza batzuk garbitu egin behar dira. Zeratik min asko sortu da, eragin da, eta hori guztiari buelta eman behar zaio. Gero baita ere, esan beharra dago, adibidez, etako presoa beraiek, etari gabe bizitzen ikasi behar dutela, ez? Ibilbide personalari ekin behar diote. Etaren morrontza politikoan hainbat urtetan ibilidan jendeak ere jakin behar du morrontza hortatik alde egiten. Eta etak baita ere gauza asko baldintzatu ditu, ezker eskubik goita ez, guztiok ikasi beharko dugu baldintzape gabe gauzak egiten politikan eta beste hainbat alorretan. Eta azkenik azpimarratuko nuke, nik uste dut, 60 urte hauetan etak baita ere
kultura bat eragin duela, ez? Eta kultura hortan adibidez, indarkeria errez sartzen zen, edo zinen lagun edo etxai, eta horrelako joera batzu bat ziren, abanguardiak esaten bazuen egin behar zen, bazegoen alako etika iraultzaile bat, eta horri ezin zaion ezer esan, hori guztia errebisatu beharrean gaude. Esateko eta laburtzeko, gauza asko egiteko, bakoitzak bereak egin beharko ditu, birziklatzeko gauza asko gelditzen da, hondakin asko, horri guztia buelta ematen, denok eskuba bota beharko dugu, baina bakoitzak berea. Bueno, gauza asko esan ditu, bat etari gabe bizitzen ikasi beharko dugula, presoek ez ezik, denok ere bai. Nik, markatu. Ez da arazo handik hortarako, nik ez dut arazo handik ikusten, uste beste batzuk izan ditzaketela arazok eta koartada izan duten horiek. Nire iruditu zait berak daukala arazo hori. Bere hitzaldi horretan nabaritzen dudala da oso lehen aipatzen duen lazo urdina bezain dinosaurion garaiko den posizioa atzeman dut. Konzepzio bat, hemen daude gaiztoak, etakoak, eta beren ingurukoak, eta beste guztio gaude haiei exigentzia egiteko moduan. Beraz, hau da, 155. Artikuluaren onarpena babestuko duen alderdiaren kide bat, beren aurreroko, hau da, PP babesten duen alderdi batek ematen dizkigu lekzioak, hori sartzen gara beste maila batean, nik lekzio horiek ez ditut nahi. Orduan, kontxo, abanguardia, konzepzio, nor dago hemen zaharkituta? Nor da, erantzuten ari dira, existitzen ari den zerbaiti, gaur hartu da erabaki historiko bat, baina borroka armatua bukatu zen duela asko. Eta oso esanguratsua da, batzuk daudela oraindik, orain ez daki zeren amaiera hasiko balitz bezala, nik uste du batzuek benetan erlojua gaurkotu behar dutela eta ulertu behar dute gauza bat. Honekin, etaren desagerpenakin batera, bukatzen dira etengabeko aitzakiak. Etaren komodina ere bukatzen da. Eta Belokek egin duna da, etaren komodinaren erabilpenaren agiri bat. Hori bukatu da. Etarekin batera bukatu da hori ere. Orduan politika egiteko aitzakiak bukatu dira, eta nork bere erabaki politikoak azaldu beharko ditu. Jada ezin da azaldu, PP babesten duzula Madrilen eta dagoelako. Bilatu beharko du EAJak beste aitzaki bat, eta Belokik bera bilatu beharko du beste aitzaki bat, ezta? Hemen azken finean galdera da, etaren biolentzia da egon den biolentzia bakarra? Etaren biolentzia desagertu dira biolentzia guztiak, eta desagertu dira beraz biolentziaren legitimazio, justifikazio eta guztiak desagertu dira, bakarra gondelako. Nik uste dut bakoitzak izango dula iraganari buruzko bere irakurketa, baina irakurketa hori ez da erreala. Beste biolentzia batzuk egon direlako, eta beste biolentzia horren justifikazioak ere egon direlako. Eta hori gainditzeko da dena gainditu beharra, eta denaren justifikazioa. Ez bakarrikan zati baten edo errealitatearen alderdi baten aurrean jarri, lekzioak eman, sermoiak bota pulpitotik eta norberaren ardura onartu ez. Nik uste dut denok gaudela interpelatuta bakoitzak bere ardura hartzeko. Eta nik atzematen dudana batzuek ihes egiten diotela horri. Martxelo, ez daki zerbait gehitu nahi duzun, bestela Gaizka Arangurenen bideoa ikusiko dugu. Gaizka Arangurenek ere... Liburu osoa, iraganari buruz, liburu osoa irakurrela, osoa, horrialde guztia. Eta bakoitzak izango du horrialde, batzuk izango dituzte horrialde batzuk gustago beste batzu baino. Izan dugunak protagonismo bat, izan dute gaudenak esfera publikoan, izan dielako politikoak, izan dielako instituziatoko arduradunak, gure kasuan nik asko insistetzen dut, azkeneko urte hauetan, komunikabideetan, guk ere gure liburua, gure iraganaren liburua behiratu behar dugu denok. Ez dut alegin handi bat aurrekusteko zenbaitza emango digun guri, liburu horrek, eta beste batzuk zenbaitza emango dien iragana irakurtzeko orduan. Iraganaz gain, aurrera begira, gauzko lan, akarri bezala, lan asko dauzko. Gaizka Arangurenen bideoa ikusiko dugu. Etak erakunde gisa desegiteko erabakia hartzezakela esaten hasi zirenean, edo horretan pentsatzen hasi zen omentzenean, nik halako sentsazio arraroan neukan. Iruditzen zitzaidan erakunde gisa ezin zuela desagertu,
bere kideetako batzuk oraindik ere espetxean zeuden bitartean, eta, zentzu horretan, ez da, beste edozein gatazkaren konponbidean gertatu izan den bezala, gauza horiek, nolabait, konponduta beharko zirela utzi, erakunde gisa desegin baino lehen. Gero egia erran, nik ere bertze begirada bat ezarri diot aferari, eta iruditzen zaidana da, eta erakunde politiko eta militar bat izan da, eta hartu dituen erabakien ondorioz, orain ikusten dudana da, bere helburu politikoak askoz ere gehiago azpimarratu dituela, bitarteko militar horiek baino, izan ere, beste batzuek kontrakoa pentsatzen baldin bazuten ere duela gutxira arte, argi gelditzen dena da, prest dagoela jasateko gatazkaren aspektu militarrak eta ondorio horiek, eta beraien kideek ere jasan dezatela, helburu politikoen mesedetan, helburu politikoak lehenago lortuko dituelakoan, edo modu eraginkorragoan lortuko dituelakoan, hain zuzen ere hartu behar duen erabaki honen bitartez. Beraz, ondorioa da, edo ala iruditzen zait behintzat, erakunde politikoa eta barruan nabarmen gailendu zaiola erakunde militarrari. Gaizka Arangurenek ere presoei buruz hitz egin du, Martxelok ere esan du, orain presoak, preso ez gain ieslariak ere badaude, horregongo litzateke orain DDR prozeduraren 3. atala, birgizarteratzearena, garai batean justizia transizionala hitz egiten zen, azken aldian ez dugu asko entzun, baina holako zerbait beharko da, edo zein mekanismotatik gertatuko da birgizarteratze hori nola egiten da? Eta akordio handi bat behar dela, itun nazional bat Euskal Herrin da, saiatu gero lagunak eta bazkideak kanpoan bilatzen, bai Europan da, bai Europan egualden da Europan iparralden, horren inguruan, urgentziazko da, beste gatazka batzutan presoena akordio bat zeolako eta antolatuta zeolako, ordenatutako bukara bat zeolako preso nabarruan zegoen, Irlandarrak dokate arrazo bat ieslarekin, Estorboneko akordioetan ieslari nazelako aurrekusten, baina preso ieslariak eta alegia itzuli beharko luketen guztiak, dauden lekuan daudela behar da akordio nazional bat. Eta urgentziazkoa da, espetxe politikaren aldaketa bat behartzea Espainia, Frantzian ari da pixkanaka aldatzen, eta hori urgentziazko elementua da, gatazkaren bukara ordenatu bat, edo alden moduan antolatzeko nire esperantza da, txikimendu berriak lortuko dira, eta hori landu behar da, bakoitzak dauzkan ezagunekin, behar dugu hori, baina hori premiazkoa da. Eta akordio horrek ekarriko luke bi gobernuak, Espainiako eta Frantziako gobernuak mugitzea edo egin beharrekoak egitea, azkenean... Gutxienez, nustet, ikusi dugu horrengo presioarekin, ez zela niko Espainiako gobernua mugitzen. Ez presio soziala, eta gero ematen du Jaurlaritzaren partek itetien eskaerak ere jotzen dutela fronte baten paretan, eta ez dutela erantzunik jasotzen. Kasu batzutan, erantzuna jaso ere ez. Orduan, inbarko litzake akordio bat, lortu beharko nuke akordio bat oso zabala, eta lehen duan bezala Euskal Herrian ere orain arte hortan ez zailelako tokatzen, hortan sartu ez diren erakunde sozial prestigio handiko batzuk, 77agoan, pixkatolako lortu ez. Ikuste izan Madridek, nik deialdi honei erantzun bat eman behar diot. Ikaragarria da eta oxigeno politikoa bukatu behar zaie jarre hortan daudenik. Batzuk izatu eta gure bide instituzionala oso ondo, batzuk izatu gureak egia da herri mobilizazioa eta akordio nazionala. Bakoitza beraldetik albalima koordinatuta beto, baina iparraldean ikusi dugu, iparraldean ikaragarria da daun eredua bere arrazoiengatik, daun eredua kenduta Frente Nazionala gainontzuk guztiak gode eredu hortan, ez? Eta oso elkarrekin dutelan, bai arduradun instituzionalak, bainako alkatearen figurarekin eta beste bere taldearekin, eta baita ere gizarte erakundeak egiten duten lana, elkarrekin eskutik helduta doaz Parisera eta gauza lortzetxoek. Estilo hortako sozial lortu beharko nuke. Foro soziala eri da horren inguruan lanean. Oso lan politia egiten ari da jende askoren gana iristen orain arte iritsi ez dena, eta ari da lortzen jarrera hortan eroz diren batzuk, ulertzea eta ikustea, eta uste. Gaur baldintzak hobeak dira horretarako, atzo baino. Aitzakiak kendu dira, baldintzak orokorrak hobeak dira. Kaso batzuen kasuan aitzakirik gabe gelditu dira, esmatuko dituzte beste batzuk. Baina kenduta sektore batzuetan, sektore askotan lortuko duela, pixkanaka ikusiko duela, ikusi beharko nukela, Euskal Herrian, Espainian ebaiz, lortu beharko nukela txikimendu bat, edo eskaera horrekin bat egitea. Urrian badago mobilizazio bat Madriden, aurreikusita ez, Parisen nintzen bezala benduaren behatzean, badago urrirako bat. Urrirako aurra zintzen badu, horrekusiko dugu, urrego hilatetan badago gaitasunek atxikimendu berri horiek Euskal Herriko eta Espainiako eta nazioarteko
Espainia nazioartea da, baina horiek biltzeko, ez? Uste, aukera politxa izan liteke hor argazki bat, baliatu beharko nuke aukera hori, ezin da astero imanitzatzen Madriden, Madrideko horri eman barzai dimensio handi bat. Bat atxikimenduen aldetik, ez presio aldetik. Pariskoak izan zuen bezalako, ez? Bai. Parisen behiratzen zuten paristarrak hola bezala, hau nukote dira, ez? Baina... Zaki zerbait gehitu nahi duzuen, bestela aurrera egingo dugu? Ez, nik azpimarratuko nuke mugarri batzuk mahai gainean jartzen direla eta presoena eta atzerrian dauden iheslariena ere horrek lehentasuna hartu behar dula, ez? Eta nik azpimarratuko nuke, Martxelo egin bezala, Ipar Euskal Herrian gertatzen ari dena, oso eredugarria delako. Eta nik hor baliatuko nuke ere nire kezka eta maila batean nire zapuzketa ere adierazteko oso argigarria delako eta ez onerako Ipar Euskal Herriko instituzio berriaren aldetik eta bere lehendakarien aldetik, Etxegarairen aldetik, egon den posizio argia bai presoen gaian, bai konponbidearen inguruan, eta bai Nafarroan, bai Euskal Komunitate Autonomoan egon den borondate argitasun horren eza. Ez dira maila berean, aukera bat galdu da, espero ezagun hori konpontzea, baina oso aukera polita zen bai presoen inguruan, bai konponbidearen inguruan, Etxegarai, Barkos eta Urkullu batera agertzeko, 3 instituzioen izenean, eta hori ez da gertatu orain arte, eta ez da gertatu niri iruditzen zait, heldutasun falta bat egon dela, bai Barkos, bai Urkulluren eta bere indar politikoen aldetik, eta hau penaz esaten dut. Baionan eskaini zitzaien. Aukera izan dutenean. Larun bat agoitzeko ekitaldin eskaini zitzaien 3 lehendakaria jo. Hori da. Zen, barkatu bukatzea, funtzionatzen duena, maila begibistakoan, funtzionatzen duena da herri mugimendu eta instituzioen artikulazioa. Horrek funtzionatzen du. Hori ikusi dugu Ipar Euskal Herrian, hori bai geldiezina da. Mobilizazio, jendartearen mobilizazio, gehi, indarbilketa bat instituzioetan posizio argia, horri aurre egitea oso zaila da. Eta hori badute Ipar Euskal Herrian. Hego Euskal Herrian oraindik ez. Espero ezagun hitz egiten dugun hurrengoan ja iraganea hitz egitea horretaz, baina gaur egun hori oraingoz bada. Bihar kanbon Jaurlaritzako eta Nafarroko gobernuko ordezkaririk ez izatea da arduragabekeria politikoa, holaxe. Gogoratu arazten dit, 2011an nola aieteko adierazpenak harrapatu zuen Patxi López han. Fracking negoziatzen zebilenen, fracking honea ekarri behartzonen. Markatu zen doa, eskaini zioten behar izatea lehendakaria aieten. Eskaini zioten behar presiditzea ekitaldia. Ura hautzaino juntzan, dakigula hori urkullu eta usuek... Ez harrapatu zula tetzekila, ez. Bazekit zer zetorren, eta berak eragizun bere kabuz ez egotea, eta bilatzea itzaki bat. Kakotxa jartzen dizkion harrapatu, jakine. Orduan, hori, bihar urkulluk eta usuek ez dakit ze agenda izango duten, baina niretzat da benetan hori arduragabekeria politikoa. Hola bestik ezintet kalifikatu. Han ez egoteak handan. Beno, aurrera jarraituko dugu, Martxelo izango duzu zereginik eta zikot ditugu. Bueno, nahizu Bi iritzi irakurriko dizkizuet orain, eta gero Gurutze Izagirre etorriko zaigu berriz ere erreakzioen berri emanez. Angel Herroren iritzia da bat, amaiera hau, ofiziala, behin betikoa, Wikipedian nabarmendua, etorkizunik ez dakarren iraganetik etorria, nire ustez, hainbat amaieratan errepikatu eta luzatuko da, etaren historia bera baino luzeago. Ana Magalonen iritzia dugu beste bat. Niretzat eta ez da orain amaitzen. Luzerako dago gizarte honen utzuneetan, min, erru eta barkamenean. Eta hala behar du nire ustez. Garena baldintzatu gabe, nostalgia, mendeku eta amnesiari gabe gugan iraun. Etorri zaigu berriz ere Gurutze Izagirre, ari alda jendea etaren amaierari buruz erreakzionatzen, zer diote? Bai, jarraitzen dute sarean, oraindik ere jendea txiokatzen ari da, egia da alderdi nagusiek ere arratsalderako deitu dituztela agerraldiak, EH Bilduk deitu du bat, Urkulluk ere hitz egingo du arratsaldean, eta oraindik ere luzatuko da, dirudienez. Baina, bloke batzuk egitearren, badago bat Joseba Egibarren izenean datorrena, eta honek esaten duna da, garrantzitsuena da, gogoratzea, gaur etaren amaieraren aurrean gaudela. Hori da, idea nagusi hori eman nahi izan du.
Bestetik Lander Martinezek ere txiokatu du, Podemoseko eledunak esan du berandu datorrela, orain egin behar dena dela bizikidetzarako oinarrizko marko gisa giza eskubideak bermatzea tokatzen dela, eta egia, justizia, erreparazioa eta berriz ez gertatzeko bermeak behar dira orain bere ustez. Peio Uritzarrek bere aldetik idazkari nagusia da, eta txiokatu duenez, eta historia da gaurtik aurrera pauso galanta bakearen bidean, baina lana gelditzen zaigu, oraindik bake osoa lortzeko. Orain arte bezala, horri izango gara, etorkizunean ere, herri baketsu, aske eta sozialki justuago bat eraikitzen. Arnaldo Otegik ere txiokatu du. Finkatu du mezu bat, bere kontuan, esaten duena, Euskal Herriaren alde, askatasunaren alde, bakearen alde, hemen gaude. Lau esaldi horiek finkatu ditu, eta gero bota du beste irudi bat bizkat datozen egunetarako lana prestatzen. Ikusten da ordenagailu baten aurrean, eta lanak prestatzen. Leheno haserre kontu horiek eta aipatzen zen ikusten, eta Unai Urruzunok, Bilduko legebiltzarkideak esaten du proiektu politikoak, askatasunak, Euskal Herriaren atek zabali diraute, hori da onartu ezin dutena, horregatik daude haserre. Eta pixka bat tonu horretan edo Denis Itxaso. Teseko kideak, Gipuzkoako kultura diputatuak, honakoa galdetzen du. Aro politiko baten amaiera, estatuekin gatazka, herritik jaioa, jarduera politikoa, egia dena da, min handia egin diguzuela, 854 hildako eragin dituzue, hamarkadetan geldialdian sartu gaituzue, eta herri gisa desprestigiatu gaituzue. Zein da zuen etika? Pixka bat tonu politikokoak hauek. Beste bildumatxo batean badago, pixka bat edukiakin eta aipatzen duena pixka bat herrian urtuko da, zuek aipatu dezelen ere ez. Esaldi hori pixka bat Gari Berasaluzek kazetariak azpimarratu du, eta Katalin Minarrek ere bai. Azpimarratu du eta herritik sortu, eta herrian urtuko da. Eta laber, ez patriarkal horri ere azpimarra egin du Katalin Minarrek horretan. Eta gero kontakizunaren inguruan dago bestelako kezka bat, Josu Goikok, Bertso Zale Elkarteko kideak, esaten duna da batetik, bertso gai jartzaileak, hauxe da kontatzen dira. Orain, kontakizuna, benetakoa, mina eta osoa, egin dezagun Euskal Herritar guztion artean. Bestela, beste batzuek egingo digute. Piskat, horta zuhartarazi nahi izan du. Eta, piskat nagusiak hauek izan daitezke. Ikusten da, jende asko ari dela gaiari buruz hizketan, ez da, ematen duelako. Aurrera egingo dugu, Jule Goikoetxearen bideo bat ere badaukagu. Ikus dezagun, zer dion, Jule Goikoetxea politologoak. Lehenik eta behin oso pozgarria iruditzen zait etaren disoluzioa, ostiralean kanbon gertatuko den ekitaldi hori eskuzabalik jasotzen dut, eta uste dut Euskal Herritar gehienak ere pozik daudela berri honekin. Kontuan hartu behar da, azkenean borroka armatua oroar ez dakarrik Euskal Herrian, baizik eta mundu mailan edo nazioarte mailan aro berri batean sartzen ari dela. Ikusi dugu borroka armatuak herritarren babesa galtzen dutenean, baita ere Hego Ameriketan, Latinoamerikan, oso zaila dela estatua irabaztea, herritarren babesik ez daukazunean. Beraz hori kontuan hartuta, eta pozgarria izanik berri hau, uste dut, etorkizunera begira, argi eduki behar dugula, aurrera eramango ditugun estrategiak irikitzen den aro politiko berri honetan, herritarren babesa eduki behar dutela, eta badakit hori zaila dela, alegia herri tematia gea, baina mobilizazioa eta gatazka politikoak mantentzea, bizirik mantentzea beti da zaila, Katalunian ere ikusten ari gea. Are zailagoa gauden marko edo espazio honetan, alegia Espainiar estatu batean, deriba autoritario batean sartutako estatu batean, nun errepresioa jarraituko duen, violentziak jarraituko duen, seguraski torturak eta violentzia ez zuzena, alegia pobreziaren bidez edo miseriaren bidez sortzen duten violentzia guzti horrek aurrera egingo du. Eta orduan zentzu horretan, kontuan hartu behar deguna da, aro berri bat irikitzen dela, etaren amaierarekin, aro zahar bat ere isten dela, edo horretan gaudela bentsat azken urte hauetan, baina berriro ere gerra hau ez da berria, gerra hau zarra da, eta orduan uste dut, hemendik aurrera gatazka politikoak jarraituko duela, baina guk herritarron aldetik
gatazka hori ulertzeko, artikulatzeko eta horren aurka erresistentzia egiteko eta aurrera egiteko estrategia berri horietan, kontuan hartu beharko ditugula, orain arte ikasi ditugun hainbat gauza, zer ez egin, zer egin, eta zentzurretan oso garrantzitsua iruditzen zait, azken urtetan ja ematen ari diren pauso guzti horiek herri desberdinetan elkarbizitza erekiko ari naiz momentu honetan, ez bakarrik elkarbizitza alegia gatazka politiko armatuaren alde batean eta bestean egon direnen artean, baizik eta euskal herritarron artean, inkluso alde baten barruan egon diren hoiek beren artean eta beste aldean egon diren hoienen artean uste ezinbestekoa dela, erlazioak berrera ikitzea, artikulazio berriak egin ahal izateko, esan moduan aro berri bat irekitzen delako, baina gatazka politikoak hor dirau, errepresioa jarraituko du, violentziak jarraituko du, eta orduan zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zait, ikusten ari gana ere Katalunian, eta da, herritarren pertzepzioa eta identifikazioa, alegia gatazka politiko bat dugularen identifikazio hori, eta horren aurrean, denon artean, edo askoren artean, edo gehiengoaren artean egin ahal izatea etorkizunari begira pauso berri horiek. Hau da, adostuak izatea, esan deten moduan, azkenean, edozein emantzipazio prozesuk herriaren babesa behar duelako, eta herriak aguantatzen baldin badu, emantzipazioa etorriko da. Hemen dugu Ander Perezala redaktorea, berriz ere zer diote nazioartean etaren amaierari buruz, Ander? Orain hartu ditugu beste 3 hedabide, batetik Katarko Al Jazeerak. Al Jazeerak artikulu sakonago bat egin du, esplikatzeko zein izan den etaren historia eta zergatik sortu zen eta zein izan den Euskal Herriko gatazka. Eta horrekin batera gehitu du bideo bat 2 minutu ingurukoa, Euskal Herrian grabatua, eta Euskal Herritarrei galdetzen die beren iritzia. Eta adibidez batek esaten du bere ustez gizarteak ez duela aldaketarik sumatuko gaurtik aurrera. Beste adibide bat da Argentinako Clarín. Horra jarri du etaren egungo eta azken urteetako egoeran, eta batez ere jarri du arreta etak azken urteotan jasan duen evoluzioaz. Eta gainera Argentinako izan da, esplikatu pixkat etako zenbait militante nola joan ziren refusiatuta Latinoamerikara eta Argentinara, Brasilera eta holako herrialdetara. Eta azkenik, Associated Press berri agentziak egin du testu analitikoago bat, eta Estatu Batutako hedabidek testu hori hartu dute, eta esplikatzen du gehien bat zein izango den gaurtik aurrera Euskal Herriaren eta Espainiaren etorkizuna. Eta esaten du gobernuak, gomendatzen du gobernuek, bai Frantziakoak eta Espainiakoak arreta jarri beharko luketela hemendik aurrera Euskal Herritarren nahi eta arazoetan, jakin daia eta ez dagoela panorama politikoan. Eskerrik asko, Ander. Ez daki zerbait nabarmendu nahi duzuen, batek zion gizarteak ez duela aldaketarik nabarituko gaurtik aurrera? Hori kalen topatu duen norbait, ez? Kaleko grabazio horiek desmitifikatu jamar dauzkete. Ni gelditzen ez, hori azkenengo puntu horrekin, Anderrek esan duen azkenengo puntu horrekin, ez? Aperen idatzi hortan, hau da, oain Espainiako gobernuk begiratu beharko duela, kaso egin beharko diela herri hontako, ez? Uste dut, hori apek hori azaltzen badu? Giroa, bai, guia nahi lehen esaten genunean, eta uste Martxelok berak ere esaten zuen, orain zer etorriko da bi gobernuen aldetik, ez? Frantziar eta Espainiar gobernuen aldetik. Nik uste dut galdu dugula maila batean esperantza, ez hainbeste nik esperantza handia daukat gure herriarengan. Eta nazioarteko komunitatean maila batean ere bai, frogatu delako, ez da nik uste dut gaina eskertu beharra dela nazioarteko eragile hauek egin dutena, berai esker gertatu delako, ere bai, ez soili, baina hori nik Euskal Herritar bezala eskertu nahi dut, ez? Baina egia da, oroitu behar dela, ez? Zenbat gauza esan diren, eta armak uzten ditunean, eta ez dagonean, eta zenbat promesa, eta horiek oroitu behar dira gaurko egunean. Nik uste dut beharrezkoa dela, ez? Aitzakiak bukatu direlako. Baina baita ere, gertatzen zaiguna da, esperientzia badugula, eskarmentoa badugula. Azkenen urtetan promesa horiek haizeak eraman ditu, ez? Orain arte gertatuko dela ez, baina nazioartean nik uste dut aukera berriak irekitzen direla,
batzuek sinetsi dutelako, eta zegoen bitartean gobernuak ezin dira mugitu, errelato horretan irentsi dute edo barneratu dute, baina hori bukatu da. Eta orain Espainiar eta Frantziar gobernuak, bereziki Espainiar gobernua, ze Frantziar gobernua esan behar da, mugitzen hasia dela, era mugatuan, baina mugitzen hasia da. Espainiar gobernua ez. Nik uste dut gero eta zailago egingo zaiola Espainiar gobernuari itxikeria horretan gelditzea. Bai Euskal Herritarren aurrean, era nabarmenean, eta baita nazioarteko komunitatean ere, jendeak seinalatuko duelako, aizue, hau esan hau zue, orain bukatu daitzakia. Bueno, beste iritzi labur batzuk irakurriko ditugu, Goizalde Landabaso dugu bat. Eta 12 urte zituen ni jaio nintzenean, beraz beti egon da hor. Umearoan, nerabezaroan, gaztaroan eta helduaroan. Kazetaritza lana hasi nuenean ere hor zegoen. 15 egun barru Laida jaioko da, etarik gabe. Xabier Mendiguren Elizegik ere bidali digu iritzi bat. Jaio nintzenerako sortua zen eta luzaroan ez zitzaidan buruan kabitzen ura ez egoteko aukera ere. Orain ez da. Baina iragana bizirik da gugan, eta sortu zuten arazoak zoritxarrez indarrean diraute. Amaitzeko, Maiane Txoperena Iribarrenen iritzia irakurriko dizuet. Erakundearen jarduera armatua ia ezagutu ez dugunontzat, epika baten ordezkari izan da eta. Guri egokituko zaigu orain, iparrorratz berari eutxiz, epika berriak sortzea. Taki zerbait esan nahi duzuen? Bueno, nik esango nuke besteak beste konponbidearen epika sortu dela azkenengo urtetan. Hori ere denboraz azterku beharko da, niri tokatu zaiten, ere fundazioan egiten duan lanaren arabera munduan barna ibiltzea, eta arreta handia dago munduko hainbat zeatan euskal konponbide prozesuaren inguruan. Oso gauza arraroa delako parte batek konponbidea aurrera eramatean nazioarteko laguntzarekin beste parten boikotaren aurrean. Hori guk normaltzat hartzen dugu, maila batean hori delako gure errealitatea eta egokitu gara. Baina hemendik kanpoa zoazenean, jendea harrituta dago, ez du inor ulertzen hori. Oso zaila da ulertzea. Orduan epika bat gertatzen ari da, eta nik uste dut epika potentea dela pakea egiteko gai garela, naizta beste batzuen parte hartzeaz izan, eta hori da gure herriak gaitasun handia duela. Nik uste epika berria sortzen nahi dela, eta hori dela bat, konponbide, hau da, gure burua antolatzeko eta gure arazoak konpontzeko gaitasun bat, gure arazoak soilik gureak ez direnean ere, eta hori oso gauza indartsua da nire ustetan, epika bada. Bueno, bideo iritzi bat gelditzen zaigu ikusteko, Graxi Etxebere, militantearen iritzia da bera, ikus dezagun ba. Laneko tresna desberdinekin eta ibilbide berriak jokatuz, herriunek jakinen duela denena dugun helbururat heltzen. Erren nahi baita eskolerri bat geroan eta munduan iraunen duena. Eta ja. Beno, eta bihar ekitaldia dago Kanbon. Etaren amaiera gaur gertatu da, egiaztatuta dago Genevan. Zer gertatuko da bihar Kanbon? Bueno, egia esan, ez dakit, berrik hain azkar etortzen dieta barrutik iragazten dituz eta gero, ez dakit, uste eta guardin da, nik bakarrik Kanbon eta Arnagan izango zala jakin honen, bueno, bekargarrezko poza eman zian. Pentsatzen da, jende asko ezagutuko dola Arnagaz, hori museo da, Rostan familiaren etxea garai batean, Cyrano de Bergerac idatzi zuenaren familia hortakoa. Da, euskal estiloko etxe bat, baina ez da ez baserrie eta ez da txaleta ere, da jauregi bat, euskal estilokoa, hori kanpotik. Ingurun, Versalles estiloko jardinek dauzke, hori zaizkit asko gustatzen egia esan, gehiago gustatzen, hori gogoko ditut estilo ingleseko lorategik, baina. Eta gero, barrune, pintura modernistak, eta, ez da, astutan pixka baina hori. Bueno, esan edo honekin, toki oso duin bat da, euskal zera garbi daukena, ez da euskal estilo, arkitekturan aldetik eta hortaz, hori,
iruditzen zate ekitaldi eder bat egin dezaketela hor. Bai. Nik uste dut Euskal Herria munduko mapan jartzen ari dela egunotan, eta bihar era berezian hala gertatuko da, eta lehen esan dut, niri tragedia txiki bat behintzat iruditzen zait batzukan ez egotea, ardura instituzional batzu, nik uste dut behar bada oraindik konpondu daiteke. Lekua egongo da, beraz, ez dakit balio duen hemen esaten dugunak, baina hori behintzat aholkua emango nike bai Urkulluri, bai Josue Barkosi, hartu duten erabakia birpentsatzea eta han egotea. Ni behintzat, eta kasu honetan Nafar herritar bezala nahiago nuke nire lehendakarian egotea. Ez da nire erabakia, beraz, baina nik uste dut potentea delako munduari eskainiko zaion argazkia. Pintza hori, pintza askatzaile hori, konpontzaile hori, Euskal jendartearen eragile asko eta nazioarteko babes hori, nik uste dut hori irudikatzea oso gauza ona dela, eta garaia dela Euskal Herriak ere munduari halako irudiak eskaintzeko. Eta bukatzeko, ipar Euskal Herrin izatea, lehen zuk aipatu duzu, eta hori, handik zer laguntza eta ze ekimen nahi den ematen ez, eta dena hori, han izate hori ere ondo iruditzen zait, ze azkenen, honeako eta txarrerako, baina ipar Euskal Herri izan da, belaunaldi osoentzat aterbetzeko toki ez da. Eta, uste dut hori, nolabait hori ere aitortzen dela, eta eren bukaera hor eszenifikatuta. Biharkoari begira, hementxe amaituko dugu gaurkoz. Ikusi duzuenez, asko dago hitz egiteko, eta aurrerantzean ere izango dugu aukera horretarako. Eskerrik asko bi gonbidatu hoi gurekin izateagatik. Zuei, esker. Eta gaur gertatu denaren guztiaren berri eman dizuegu, horretarako Genevan egon gara, eta bihar Kanbon izango gara. Eskerrik asko berria lagun, zu gabe hau ezinezkoa izango zen. Ondo segi, eta aurren arte.